Arratsaldeon ikusentzuleok eta Xistera lagunok, gaurkoan Campos Berri, San Joan de Luz edo Donibane Loizuneko Campos Berri frontoi eder honetan gaude. Xisterako aurtengo denboraldiko zirkuituko bigarren faseko finala jokatuko delako bertan. Eta, hirugarren mailatik hasi eta lehenengo mailara, 3 partida biziko ditugu, 3 partidan gozatzeko asmoarekin eta ia hasteko balio dion Xistera proiektu honi ere Campos Berri bezalako frontoi hauetan jokatzea. Eta hasten ari garela behin eta berriz, esaten ari gara, eta hasteko beste pausotxo bat eman du Xisterak, ez? Eta hori izan da, Xisteran edo sextapuntan jokatzeko truko batzuk edo erakusten duen liburu bat. Eta horietako egile bat, liburuaren egiletako bat, gurekin gaur aditu lanetan izango dugun Iker Foronda dugu. Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon danoi. Ez dakit nik trukoak esan ditut, baina trukoak baino zertxa gehiago dago, ez, liburu horretan, ez da? Bai, dauzka bi alde ez, bat teorikoa oso ondo azaltzen duena ze metodologia erabili behar dan, olako kirol batean aritzeko eta erakusteko, ez? Eta gero alde praktikoagoa bat, non azaltzen diren ariketak eta gaur egun egon aldiren ariketa ezberdinak, maila ezberdinak lantzeko eta helburu ezberdinekin. Eta zergatik liburua eta nolatan okurritu zen edo? Liburua berez hasi zen Gipuzkoako Federaziotik hasi zen, ze bazegoen eskuz eginda bat eta palaz bebai, baina zestaz ez egon olako libururik. Eta behar hori ikusten genuen zestapuntan bai, ez? Eta gainera ikusita beste kiroletan eman diren aurrera pausuak, ez? Ikusten genuen bebai behar hori zestapuntan. Normalean ez dira planifikazioak egiten, ez dira 4 urteko edo urtebeteko planifikazioak egiten, eta liburu honetan erakusten da bebai nola egin aldan urte osoko planifikazio bat, bere saioekin, bere helburuekin eta Azken finean evoluzionatzeko ere, bai, ez? Kirolean pixka pausoak aurrera emateko, eta pausoak aurrera emateko eta hasten jarraitzeko, beti ere hasten esaten duguna, oso garrantzitsua da Xisterarentzat Xistera lagun egitea. Eta hainbat onura izaten ditu Xistera lagun denak, eta gainera ez du ezer ordaintzen. Beraz, egin zaitezte Xistera lagun. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus. Eta hortxe ikusten dituzue, 3. mailan parte hartuko duten 4 pilotariak edo 4 puntistak. Gorriz, Einaut Urreisti mutrikoarra, honek Kabanillasen ere finala jokatu zuen, orduan ere Gorriz, baina ezin garaipena lortu eta gaurkoan seguru finala irabazteko gogo biziz etorriko dena. Bere atzerari lanetan, Ikerren herrikide bat edo hirikide bat, ez? Gasteiztarra, hau ere Iker eta Larrazabal abizenaz, Gasteiz Jaialai taldekoa, eta urdinez, Emerik Libua izango da aurrelari lanetan, hortxe ikusten duzue, hile hori planta ederreko mutila, atzean berriz, Alejandro Alberro Donostiarra. Hau ere, ikusi genuen Kabanillasen, orduan Urreistirekin bikote egin zuen, gaur aurkari, eta Urreistik Kabanillasen lortu espazuen irabaztea, Alberrok ere ez duen lortu, eta gaur ere, bien arteko pikea seguruenik egongo dela, ez da, Iker? Bai, seguru, ikusten zaie gogotsu, ez, 4 pelotariei, azteko gogokin, eta nik uste partida polita ikusteko prest gaudela. Aurten Xisterak berrikuntza batzuk egin ditu aurreko urtearekin konparatuta, eta
hirugarren maila bat sartzeaz gain, gazteenei ere aukera emateko, horre badago, igotzeko aukera, jeisteko aukera, beste kiroletan edo futbolean edo saskibaloian edo beste hainbat kiroletan ikusten dugun sistema antzeko bat erabiliko dute, eta naiz eta final gutxiago jokatu, sistema ez dakit praktikoagoa den edo ezagunagoa da behintzat, ez? Bai, eta ematen dio objektibitate puntu bat, ez? Hori uste dut bai ez estan behar zala, ez? Beste kirolekin tartekatuz, ez? Antzeko tasun hori hartzen, ez? Beti egon dira oso maila bereiztuak, baina oso positiboa da gaztetxoentzat aukera horiek izatea, maila batetik bestera pasatzeko ez gora, ondo baldin bazabitz edo bera maila ematen ez bazaude. Eta ondo da bilenetako bat, Eñautu Urreisti da, aurrelaria, markinan, bigarren fasean, markinan kiniela bat irabazi zuen, berritxun 2 irabazi zituen, horrek esan nahi du, 30 punturekin egan egin zuela, baina mutrikun 9 puntutan gelditu zen kinielan, eta goratu behar dugu, 3. mailako pilotari hauek kinielak 10 tantora jokatzen dituzela eta ez 15-era, beraz, 39 punturekin, ikaragarrizko maila eman duen pilotari bada, ez da? Bai, argi dago, ez? Ez da erreza kinieletan horren beste puntu lortzea, ez? Egun alzara egun baten oso fin eta puntu asko lortu, baina 3etan lortzea hori bai dala zaila, ez? Horrek erakusten da, oso nolako maila ematenak dira. Bai, lehen fasean ere, aurreneko postuan amaitu zuen kinieletan, eta gorriz ikusi genuen jatzita Kabanilla zen. Bigarren fase honetan ere berriz ere amaitu du aurreneko postuan, eta horrek esan nahi du, seguruenik markinan jokatuko den abenduko final horretarako, aurrera pausoa handia eman duela. Eta aurrera pauso handia eman duen moduan, hasiera ere irabazten hasi dira. Egia da urdinek egin dutela lehen sakea, baina gorrientzat beti ere irabazten hastea hobe, ez? Bai, hasierak beti bai garrantzitsuak izaten dira, ez du zertan ez ere esan nahi partidu osoan, baina konfidantzakin hastea oso garrantzitsua. Felixekin askotan aipatzen dugu, aipatzen genuen, setetako era honetan, bigarren seta izaten dela garrantzitsuena, baina bigarren setera aurrenekoa irabazita hiltzen baldin mazara, badaukazu puntu bat eginda, ez da? Bai, hori da, askotan seta daukatena, hori da, toperatera barzalela hasia zeratik, eta azten bazara ondo eta lehenengo setara ematen baduzu, hor koltsoi txiki bat badaukazu, ez? Bi eta utz gorriak aurretik, iguak eman dio eta ez du asmatu oraingoan Iker Larrazabalek pilota eramaten horre pixkat dudamudan egonda, ez da? Bai, hor bien tartean bota die, ez? Aurrelaria pizkata aurreratuta zegoen, hor Ikerrek igual pausu bat aurrera egin behar zuen ikusita bere aurrelaria nun zegoen. Baina, aurkariaren bai meritua bada, ez? Bien artean bota dielako. Bai, aurkariak gaurkoan agian bentaja txiki bat izan dezake Donibaneko frontoi hau pixkat hobeto ezagutuko duelakoan, behintzat Emerikek ezagutuko du. Beste hirurek ez dakit hainbeste ezagutuko duten, eta frontoi hau bada berezia, ez da? Bai, frontoi bakoitzak dauzka bere berezitasunak, ez? Eta hau oso frontoi luzea da, asko peloteatu behar da, eta asko luzatu errebesa atzera heltzeko. Eta, bereien mailan, oraindik ez dutela igual nagusien bezain beste indarra, baina, ikusten dugunez, atzeraino heltzen dira bai, Bai. Galanta eman dio orain Eñautu Urreistik, baina hainbesteko eman dio goian jo duela, eta tantoa urdin, beraz, bina markagailuan. Berdinketa. Hori da, aurreneko berdinketa, partida hasienetik, eta horre nik uste horre txularen bila edo ez dakit zeren bila jundan, baina... Bai, aurreratuta ikusi du atzelari urdina eta atzeko paretean jotzera junda, baina gaur egin junzaile. Horre Larrazabalek ere galanta eman dio eta errebotean ondo, moztu pilota, bikain, ondo amaitu du oraingoan. Eñautu Urreistik hor ikusi du, motz gelditzen zela eta aurrera joan da.
eta gero kalitatearekin amaitu du, Bai, oso ondo egin dau, ikusi du errebotatzen ari zirela, ez, eta horreruntz egin du airera bilatzera, horre denbora irabazten dau, eta hortik ja amaitzeko dena errezekoan. Hor ikusi du, atzean. Erik Leuak errebotea egin behar izan duela atzean, oso atzean, ez da? Eta barruan. Ez du aipatu, baina aurreko finalarekin alderatuta, gaur Asier Uribek komentatu digu, aldaketa bat proposatu zela eta onartu dela. Sake berez Xisterako txapeketan, sake bakarrera jokatzen da, baina ikusita Cabanilla zen batez ere gaztetxo hauek arazo batzuk eta izan zituztela sakearekin eta onartu da iparralden dagoeneko urte batzutan erabiltzen den sistema, ez? Bost faltako sistema hori, ez? Horrek esan nahi du, sakea egiterako orduan zuk falta egin dezakezula, bost faltara iritsi arte, bigarren sake bat izateko aukera edukiko duzula, baina bostagarrenetik aurrera, dagoeneko tanto izango dela aurkariaren zat, ezta? Baina pasa egiten denean. Hori da, pasa egiten denean. Bai. Bai, horrek ematen dizu koltsoi txiki bat, ez? Zeiatzeko lehenengo sakea luzea egiten, eta, pasa bat egiten baduzu ez gertatzen, beste aukera bat daukazu, baina beti ere, horren luzeak ere egiteko partidak, bost aukera gehienez, ez? Hori da, bestela bi saketara gehiegi luzatuko litzateke batez ere gaztetxo hauekin, ezta? Hauek oraindik ere ez daukate bere dena hartuta, ezta? Oraindik ere behar dute, ez? Piskate gehiago jardun frontoian eta beraientzat abantaila txiki bada hori, ezta? Bai, aukera hori ematea azkenean abantai bada, ez? Baldin badaukazu horrelari bat oso ondo sartzen dana, daukazu aukera bat luzatzeko sakea eta behintzat sakea kentzeko erreztasun hori. Sartu nahi izan du Urreiztik, ez du asmatu hala ere ondo bere atzelaria defentsa lanetan, bi pareta, bikain ligua. Oso ondo ikusi du horre barruan zegoela, dena libre zeukan bi pareta botatzeko eta oso ondo amaitu du. Partida parekatu dijoala, ematen zuen, kinieletan erakutsitako mailagatik Urreiztik eta favorito papera hartu behar zutela, baina hor ikusten da Emerike Liguak ez duela etxi nahi hasieratik eta gauza zail jartzeko asmoa erakutsi du bintzat. Bai, eta ikusten da naiz eta gaztetxoak izan, nola biparetak eta ondo dominatzen dituztela, ez? Aukera daukatenean, ez daukate inongo beldurrik bipareta botatzeko. Bai, askotan esaten da, ez, gazteek deskarua izaten dutela, ez da? Bai, hori oso positiboa. Bai, positiboa da, bai. Ara, ze polita, ara, iritsi Emerik, ez ustean harrapatu nahi izan du hor Urreiztik Emerik Ligua, baina frantsesak edo iparraldekoak ondo eutsi dio, eta orain tantoa Urdin. Defentsa ona erakutsi du horre Liguak, Bai, ez du ikusi hori osatzean zegoela eta eman dio denbora heltzeko. Hiru eta lau eta bost barkatu. Urdinak aurretik. Hortxe alegindu da Urreizti sartzen. Larrazabalek esate zion hori nerea zen. Eta gero barkamen eskatu behar izan dio Urreiztik, baina... Bai, igual indar gehiagorekin eskatu behar zion, ez? Jakiteko beratzean zegoela, da ze normalean atzelariak hobeto ikusten dau pelotatzetik eta eskatzen badau, aurrelariak utzi beharko lio. Galanta eman dio Urreiztik oraingoan. Hor aukeran. Bikaina, ondo moztu. Hortxe zegoen, Ligua, baina azken momentuan ies egin dio pilotak, baina... Zazkitik atera zaio, baina hor bertan zegoen. Baina, batzutan bai kortada horre dauka, ez? Indarrakin datorrela eta gelditzea ez da erreza. Hor, ikusten ari nahi zena bintzat, Urreizti aurreko kuadrotan oso eroso mugitzen ari dela. Bai, egiten dugu gauza bat oso ondo, da pelota bilatu, ez? Besteak errebotatzen daudenean aurrera juten da pelotaren bila, eta hori aukera bada gero pelota hartzen baduzu. Larrazabalek azpitik, Libuak atzera, ia orain, ondo.
Bikain sartu du orain Libuak. Eta ez du asmatu Larrazabalek. 6. tantoa, beraz, urdin. Horri pelota erraza zan berarentzat, baina ez dakite igual aurkariari begiratzen ibiltzeagatik batzutan bai faiatzen dira pelota horiek. Izan ere pelota hauek oso askarkoten dira, Bai, ez duzu denbora askorako. Nahi baduzu aurkaria ikusi, igual pelota galtzen duzu segundu bat eta hor faiatzen duzu gero. Emerik, sakera. Pasatzen utzi eta horragian sartu egin behar zuen. Bai. Horragian sartu egin behar zuen, bestela botea ematerakoan goitik pasakau zuen Larrazabal eta alaxe gertatu da, ezta? Bai, igual Iker hor bebai pizkat horratuta zegoen nik uste. Ze hori pelota sake baten restuan ez da pelota zaila atzelariarentzat. Pasa oraingoan, beste sake bat edukiko du Emerikek. Uste dut bigarrena dela. Aurrena lehen urreiztik egin du, bai. Bai, barkatu. Ordan pasetan ere, bana, markagailuan ere, nahiko paretsu, naiz eta orain 7 eta 5 abantaia txikia baduten urdinek. Ondo eutsi dio Larrazabalek. Bikain, moztu ala, joan egin zaio. Bai, atzeruntz begiratu du, Iker aurrera zetorren da postura aldatu du atzera botatzeko, baina eskerreko pareta ikutu dio eta zarera zuzenean, Joseio. Beno, 6 eta 7. Lehenengo set hau, paret katxua dijoala, eta ez utxak asko direlako, baizik eta, beno, tanto politak ere ikusten ari gara, eta landuak bintzat. Bai, erremate polit batzuk ikusi ditugu, goitu horatzetik bai, saiatu da. Baina bai, txapa. Alberro saiatu da hor gauza zail jartzen aurrelariari, ez da, urreiztiri, baina hor, tamalez, txapa eman dio, txapak hor ikusiko dugu berriz errepikatuta. Entzun ere, entzun dugu, ondo entzun gainera. Zazpina, markagailuan. Berdinketa berriz. Bai, eta dagoeneko, oker ez naiz, 5. berdinketa da. Moztu sakea Emerikek eta dominatzera pasatu. Hortxe da berriz ere, bikain amaitu du. Txaloak armaietatik Emerik Libuanentzat eta, bueno, urreizti eroso sentitzen zela. Esaten genuen, Emerik ere gustora ari dela. Bai, aurrekoa gutze egin dago, baina honetan esan dago hauneria da. Badoa sakera. Ondo itxaron du 13. kuadroan. Larrazabalek indartxu bota bai, baina gehiegi. Bai, indarra soberan badu. Bai. Hori ikusi dugu. Atzelaria, Iker Larrazabal, 1989koa, 20 urte beteak beraz, 83 kilo, mutil indartxua. Hala, zer eraman duen Libuak. Orain ondo moztu. Hala! Edarra! Defentsa. Alejandro Alberrok erakutsi duena eta tanto urdi. Tantoak gorri izango zela. Ematen zuen, baina oso ondo heldu da, Hanka azkarrak dauzka. Bai, eta aurrena Emerikek eraman duena eta gero Alberrok eraman duena ikaragarria. Haze bi defentsa. Eta gero zuloan jarri du, Bai. Pelote arrasa bota. Beste sake bat pasa, bigarrena du, dagoeneko. Emerikentzat. Badoa, bigarren saiakerarekin. Hau barruan. Moztu eta bi paretak egiten saiatu da, urreizti. Bai, azkarregin ere ustez bota du, bai, eta ez du ondo gelditu pelota, horretik jun saio bera. Baina ondo sartu da, ikusi daue
aurrelari urdinak ez duela gurutzatu sakia, eta hor aukera izan eta da, hor- sartu behar da eta bota behar da. Horre, sisteran sartzerako orduan, atzera begiratu du, ia nora hasi joan ikusteko, ez da, bere aurkaria. Horrengoan, seguruago jokatu nahi izan du. Atzera bota du. Itxo. Pilota saia sartu du, Ondo eman orain atzera, erreboteko lanak orain Emerikentzat, eta hori asko saiagoa da. 8 eta 11 urdinak aurretik. Bueno, tarte polita zabaldu dutela urdinek, Bai, horre akatz bat pare bat izan dituzte gorrisek, eta ja abantail pizkat hartu dute. Baina, bueno, nino partidu pizka gelditzen da. Ez dugu aipatu Iker, gaurko partidan, sarrera ordaindu beharra zegoen, 5 euroko prezioan, baina batutako dirudena, fibrosi kistikoaren aldeko elkartearentzat batuko da. Hemen urtero egiten den jaialdian horrela antolatzen dute, gero bigarren partidan eta hirugarren partidan artean, ara segondo bukatu da orain. Ipar eta erra. Eta hor Urreiztik belauna hor ikutzen du, ez dakite minuta edo kolperen bat hartu duen. Hortxe ikusiko dugu korrika. Eta hor, bai, hor gelditzerako orduan, min hartu du belaunean. Bai, errenka pizkat egin du. Ea, ez den zer larria. Oraingoz, kantxa barruan da, baina ez dakit. Larrazabalek hartu beharko du, erantzukizuna agian. Pixka gehiago lagundu bere kideari. Pilota saia jarri du eta tantoa. Oso ondo bai. Bien artean sartu pelota eta errebotean ezin eraman. Eta orain ez dugu kojoka ikusten, bintzat pauso normalean dator. Bai, batzutan igual frenatzen duzunean, igual min pizkat nabaritzen duzu, eta gero berotzen denean ez duzu horren beste min, baina... Gero etxerako bidean eduko ditu minak, seguro. Gero gogoratzen zera. Bueno, esaten ari ginen, fibrosi kistikoaren aldeko txapelketa edo finala jokatzen dela, eta bertan batzen den dirua beraien alde batuko dela. Eta, hori ere, polita da, sisterak badaukalako, gai sozialekin eta lotura badu, eta, gaurkoan horren alde egingo dute, eta... Bai, polita da olako ekimenak bai egitea, Kirolaren bitartez, horrelako gauzei laguntza eskaintzea. Hementxe ikusten ari gara, iritsi berri dela, zure liburuaren kideetako bat, Antxon, ez da? Bai, Antxon hemen dago, gaur jolastu behar du, Gaur ere finalean izango dugu, Kabaniasen ere eduki genuen finalean, eta... Orduan, irabazle irten zen, gaurkoan, ikusi beharko dugu, irabazle irtetzen den ere. Uste dut, demoraldi oso fina egiten ari dela, entzun duanagatik. Oitu ze polita, orain lehen saiatu dana, oingontan ondo amaitzu du. Hala ere, Urreizti, orain bai, kojoka ikusten ari. Korrika egiten hasten denean, horre nabaritzen zaio, ez dakit belaunean, edo zerbait minduta daukala, Bai, baten du horre ikusten da errenka doala, oindoko unean ez dagoela, korrika itxeko. Eta... Gutxika, 14. tantora arte iritsi direla urdinak, beraz lehenengo zeta, irabazteko puntuan. Bai, ez badira esnatzen gorrisek, nahiko zail izango dute zeta hau irabazteko. Arrazabalek hartu, indartxu atzera, indarra dauka mutillonek, Hala ere, Ligua oso ondo ikusten dugu erreboteko lanean, Beitu hor. Oso ondo! Hala, zer eraman duen, sistera jarrita. Justu,
Larrazabaleko orain, eta dominatzera pasako dira urdinak. Ondo Larrazabal. Alberro, atzera. Erreboteko lana jartzea. Urristik eskatu. Eraman, ondo moztu. Atzera. Atzera eta pilota saia jarriko du. Bai. 15. tantoa eta lehen zeta urdinentzat. Eta, beno, hirugarren mailakoa dela esan dugu. Hauek oraindik lehen pausuak ematen ari dira xistera mundu honetan. Baina ikusizun oso polita eman dutela lehenengo gozetean, Bai, ikusten zaile, hori, bakitela errematetan oso ondo, ez? Bi pareta ederra bota dituzte, orain ikusi dugu bai atzera botatzen badakitela. Eta, bueno, ikusten da badagola kantera, ez? Hor ze pilota eraman duen liuak, Bai, eta oso ondo gelditu da, sarea ikutu baino lehen, ez? Bai, bestela lekutara joateko arriskoa zeukan, ez da? Edo pilotak ies egitekoa, edo... Baina... Partida hasieran Urreisti dominatzen ikusi baldin badugu, nire ustez behintzat, aurreko kuadrotan oso eroso sentitu delako. Partida aurrera joan ahala urdinek, eta batez ere, Alberro defentsan oso ondo egon da, ez du pilotari galdu, eta bueno, bere lana ondo egin du. Horrek agian, Libuari berari ere nolabaiteko konfiantza eman dio, eta hasi egin da Emerik, eta hortik aurrera dominatzen hasi da, eta oso ondo eraman du partida, Izuk esan duzu moduan, hasieran gorrixak egon dira pizka gehiago dominatzen, ez? Urrestik oso ondo amaitzu ditu tantoak, baina gero konfidantza hori Emerik hartu dago, ez? Bi hiru tantoko aldea lortu dutenean, tanto errak egin ditu aurrean. Bueno, 10 eta 15, pilotariak atxede pixka atzera joan dira aldageletara. Alberro dagoeneko prest ikusten dugu, kantxara saltatzeko prest, bigarren zeta jokatzeko, baina nik uste, eta horre ikusi dugu Mutrikukoen entrenatzaile Goixerri, Einaute Urreisti berarekin eramaten, ez dakite belauneko hori pixkat ikusi ere edo aginduak emateko, baina berarekin ikusi dugu bai irtetzen eta bai sartzen, eta seguruen nik, Goixerri ezagutzen dugu, eta seguru pautak emango zizkiola, ez? Omendi orain seguru eman diola, ez? Normalean Goixerri ja pelotari veteranoa da, ez? Eta oso lantxukuna egiten dugu bere klubeko pelotariekin gauzak erakusten, ez? Eta holako partidak eta finalak hortarako izaten dira bai, ez bakarrik irabaztea garrantzitsua da, baina ikasteko daude gaztetxo hauek, eta holako pertsona bat baldin badaukate akatzak eta zuzentzen eta erakusten ze egin behar duten, gehiago ikasiko dute, ez? Semeekin ere horrela egingo zuen. Seme nagusia Danian, zuk ondo ezagutzen duzun frontoian dago orain profesional, eta seme gazteenak, iaz bigarren mailan edo gazteen mailan sekulako maila eman eta gero, gaur finalean ikusiko dugu, lehen mailako finalean ikusiko dugu. De casta le viene algo esaten da gazteleraz, halako zura horlako espala euskeraz ez da, eta Goixerrik bai, baina gero Mutrikun sekulako arrobia dutela, Bai, esaten duana, ez da bakarrik, genetikoki bai etortzen zaien gauza bada, baina gero Goixerrik egiten duen lana, eta horre klubean dauden guztiek egiten duten lana bai garrantzia handia dauka, ez? Horrume asko baldin badaude, da monitore hona daudelako, lan txukuna egiten dalako, eta guk ateran dugun liburua, helburu horrekin atera dugu, ez? Monitore gehiago erraminta bat izan dezaten, eta gauza berriak eta ikasteko aukera, ez? Eta erabilpen on bat ematen zaion liburuari hori lortzeko. Gero aurkezpeneko laburpentxo bat ikusteko aukera edukiko dugu bigarren partiduan eta bigarren mailaren eta lehen mailaren arteko partiduen artean, baina horre esaten zuten, ez? Liburu hau ez da apalean usteko, liburu hau erabiltzeko da, ez da? Bai, eta sisterak daukan asmoa da hori, ez? Behin erramienta hori izan da, gero klubei bai, aukera ematea
bai gutako norbait, edo Isaro edo Jokin edo Antxon edo ni neue kanpoan izan da pizkate zailagoa, baina eurekin laguntza behar badute edo zertarako ariketak azaltzeko edo egun baten klubean topaketa bat egiteko umetxoekin edo gu beti prestez eta sistera jarriko ditu medioak eta laguntzeko, beti dago klubei laguntzeko sistera. Estatu Batuetan, zu urteak zaude han, egon zara han, eta zaude, eta ez dakite horrelako eskolak eta sortzeko posibilidaderik egon badagoen, frontoiak badaude, egia da zabalik geroz eta gutxiago daudela, baina ez dakite aukera hori lantzeko edo etorkizun batean aukera hori ikusten duzuen zuek ere? Proiektu polita litzateke ez, bere garaian badakit egon zirela eskola batzuk, eta hortik atera zirela igual lehengo pelotari amerikanoak benetan han jaiotakoak ez, badaude pelotari amerikanoak, baina euskal familietatik datozenak ez, pelotari horietatik eta. Baina hori polita litzateke ez, hori da gure kultura zabaltzeko beste modu bat ez, hor eskolak sortzen badira eta umetxoa baldin badaude jolasten, hor mantenduko da gure kultura. Nik orain gogoan daukat adibidez, sisterak betik aipatu duen gauzetako badela, kirol hau internazionala izan dela, eta egia dela, berriz ere orduko garaiak bizia izateko, pausoak hemen eman behar direla, hemen hasten joan, gero berriz ere maila internazionala joateko. Eta pauso horietako bat adibidez, Lazkaon eman dute orain dela gutxi, sei umek klaseak hartzeko zera apuntatu direlako, Joseba Zuloagaren gidaritzapean, 3 egunetan aritsu dira astean, ekaina eta uztaila bitartean, eta horrek erakusten du, berriz ere, bizi berritzen ari dela kirol hau, ez? Eta zuentzako hori ere garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, batez ere, orain arte Estatu Batuetan egon diren frontoiak hemengo pelotarietaz baliatu direlako, ez? Azkenean, ia 90% Danian jokatzen gaudenak Euskalduna gara. Orduan hori da arrobietatik egindan lan txukuna eta hori mantendu behar da. Eta bai egiten ari da lan polit bat, dala ikastetxetan eta erakustea kirol hau, ez? Badago ikastetxe batzuk ez da horren ezaguna, ez? Aukera hori ematea eta gero apuntatzen badira eta eskola berri bat sortzeko aukera baldin badago, hobeto, ez? Eta gero, badauka kirol honek, ez dakit, berezitasun bat. Etortzera ikusten denak, engantzatu egiten dela. Gehiago ikusi nahi du. Bai, oso ikusgarria dalako eta pelotak hartzen duen abiadura egiten du kirol ezberdin bat, ez? Eta nik esango duke are gehiago, ez? Frogatzen baduzu, orduan gehiago engantzatzen duela oraindik, ez? Eta gaur egun ez daki zergaiti, baina gure ikastetzetan ez dago sartuta beste kirolak sartuta den moduan, ez? Eta ez da frogatzen eskola guztietan zesta. Eta da kirol bat oso polita, oso ikusgarria, baina hori oso atsegina bai praktikatzeko eta gustatzen duena, umei asko gustatzen ziena. Ni goratzen naiz, ni aurra nintzenean edo txikiagoa nintzenean behintzat, gimnasiako klaseetan, olako detergente poteak eta erditik zatitu eta teniseko pelotekin eta horrela ibiltzen ginela eta probatzen genduela, ez? Behintzat, zelako zailtasuna daukan, ez benetako sistera batek daukan zailtasunekin, baina bintzat, kirol honen lehen astapenak frogatzeko aukera ematen zizuen, ez? Eta, gimnasiako klasetan eta horrelako gauzak berreskuratuko balira, txarra ez kirol honentzat bintzat, ez da? Bai, eta heziketa fisikako klaseetako zuk esate duzuna. Trebetasun asko landu aldira, ez, horrelako ekintzekin, eta gaur daukagu lehen igual ez geneukan erramientak eta ez, gaur egun badaude plastikozko sisterak eskoletara eraman aldirenak eta hori, frogatzeko eta ikasteko asko aproposagoak Bernel pote horietakoak baino ez.
Horrendik ere gogoan daukat Bernel pote urdin hori. Hor bai, baseukan bere grazia, ez? Erreziklatzen zenuen pote bat, herramienta bat egiteko. Herramienta bat egiteko, bai. Bueno, aipatu dugu, zuek atara duzen liburu hau, izan daitekela ona, Xistera eskolendako eta federazioentzako eta bar. Baina zergatik ez gimnasia edo soin hezkuntzako irakasleentzako ere bai, ezta? Bai. Osa berriak probatzeko, ezta? Bai, asmo hori izan, ez bakarrik gelditzea entrenatzaileetan, baizik eta hori, herramienta bat oso zabala egitea, baizik eta irakasle bat bai, erabiltzeko moduan. Bueno, gu hemen barriketan ari ginen, Bernel potea gora, Bernel potea bera, eta dagoeneko launa markagailuan, eta gainera tartean, tanto oso politekin. Eta nik ez dakit Goixerrik Urreiztiri eman dion aginduetako bat ez ote den tantoa lusatzea. Horre libuarekin ikamikan sartzen baldin bada agian galtzekoa dituelako. Bai, nik uste ikusi diren tantoen arira ez, saiatzen ari direla pizka tanto atzean lantzen, eta bai aukera daukanean aurreko tantoan egin duen moduan amaitzea, baina lehengo tantoa lantzea pizka gehiago, ez botatzea askar tantoa landu gabe. Eman dio galanta oraingoan Urreiztik atzera, hortxe sartu, bipar eta bikaina, eta txaloak armaietatik. Tanto ederra egin baldi baitu Einautu Urreiztik, eta hori aipatu duguna, ondo landu atzean, dominatzen ibili, eta gero benetako aukera etortzen zaizunean, orduan tanto amaitu, ezta? Bai, hori ikusi da adibide moduan. Zuek han estatu batuetan, normalean kinieletara jokatzen dezue. Zer iruditzen set formatu hau? Ematen dio, ez dakite, ikuslegoari behintzat, ikusgarritasun pizkat ematen dio, ez? Ikusita dauzkagu partida batzuk, non igual 10 bat, 12-3 azten diren, da ja galtzen duzu pizkat arretaz, ikusten duzu oso erraz, irabazten ari direla batzuk, eta ia erdi irabazita dagoela partida, ez? Orduan setekin daukazu horrelako set bat ematen bada 15-era, eta ere bazten badu askogatik, bigarren setean hori erabat alda daiteke. Bai, berriz hasieratik hasten zara, ez? Eta partida motzagoak dira, jendearentzat, ikuslearentzat behintzat, entretenigarriagoak agian, ez? Egia da, 35-erak partida oso parekatuta juten direnean, sekulako bizitasuna ematen diola, baina ez dakit, nik kanpotik ikusita eta nik ezagun batzuekin eta hitz egin da, beraiek ere esate zuten, ez? Setetara bintzat adi egon beharra daukazu. Bai ala bai lehen zatean, zeinik irabaziko duen ikusteko, eta bigarrenean, gauzak erabat aldatu daitezke, ezta? Bai, hori da, azkenean bai pilotariak egon behar dira adi hasiera-hasieratik, eta bai ikuslegoa bai, ez? Ez bazara guri gertatu zaiguna, ez egon gara berbetan horre hasiera baten, da lau tanto jundia ja... Segituan, bai. Zetaren eren bat ja galdu dugu, ez? Orduan, hori, normalean, eta ematen dio bai nik uste partidari bizitasun hori. Gorriak beste itxura batekin irten direla bigarren set honetan, eta 7 eta 4 dagoeneko markagailuan aurretik, okerrespan naiz, eta hemen dauzkadan apunteak kontutan hartuta, oraingoz, gaurko finalean izan duten alderik handiena, 4 tantokoa dagoeneko, 8 eta 4 direlako, eta 4 tantoko asko dira, egia da oraindik beti aipatzen dugu, ez? 10eko langa hori gainditu arte, 3-4 tanto izatea ondo dator, baina ez da erabakigarria, ja 10garren tantotik aurrera dagoeneko tantoek doble balio izaten dutela, ez da? Bai, hori da, ez da berdina aztea 4-0 edo jutea 4 aldeko abantailarekin 10etik aurrera. 8 eta 4 eta gorriak ara moztu egin du, edo ez dakit, ies egin dion, baina oso baju bota du pilota hori Larrazabalek, eta horrek urdinei dominatzen pasatzeko aukera eman die, eta pilota saia jarri, eraman du, baina gero
falta egin du eta bueno, 5. tantoa urdin, eta hor ikusten dugu Emerikek aukera daukan bakoitzean tantoa dominatzera pasatu nahi duela, Bai, orakatza izan da, zuk esan duzuna, ez? Ikerrek ez dakiz saiatu dan, igual pelota geizten edo biparetak egin nahi zuen beko posturarekin errebesez, baina hori, berak harrapatu du eta dominatzera pasa da. Orduan horrelakotan hobe da, esaten dugu askotan atzelariak txula bilatzea, ez? Alberro, gutxitan aipatu dugu gaur Alberro, aipatu dugunetan gauzak ona egin dituelako, eta egia esan, oker espanaiz, tanturik ez du gutxi egin, oraingoz. Egin duen akatz bakarra, izan da bota duen biparetak, justu txapan jo duela. Txapan jo duela, hori da, egia da. Baina bestela oso lantxukuna egiten ari da, bere tokian denbora guztian, pelota asko sartzen, eta ahalik eta pelota gehien kentzen aurrelariari, ez? Oraingoan gorriek asmatu dute berriz ere, 9 eta 5, eta Armaiak gutxika, jendez betetzen ari direla, hemen seguruenik gehiengoek jakingo dute, lehenengo mailako partida gaurko 3. dela, eta ordurako etorriko dira gehientsuenak. Baina, oker espan naiz, frontoi honek hemen azpiko parte honetan 21 fila edo 21 lerro bat ditu, aurki lerro bat ditu, eta makina bat ikusle sartzen dira hemen. Iaz gogoan dut, sekulako sarrera izan zela, 600 bat lagun edo bildu ziren hemen, eta iaz bakoitzak 5 euro jarri bagenituen, dirutxo bat elkartearen alde gertatu zela, gaur ere horrela gertatuko balitz. Hala, ondo orain, ze polita amaitu duen. Hala ere, 6 eta 10 edo 10 eta 6, gorriak aurretik, aldetxo polita dute gorriek. Bai, Emerikek nik uste ikusi duela sartu behar dela ja partiduan nahi badu berriore tarte hori murriztu, ez, hor oso ondo egin du sartu da sakera eta zalantzarik gabe bipareta bota du. Bai, eta horre ikusi dugu sake atera aurretik Alberrorekin elkartu dela, eta ez dakite, ze pilota orain ere saia eraman duen, ez dakite esan dion edo horrela ulertu diogu bentsat Emerikek esan diola zuk jarraitu horrela lan ondo egiten ari zara, eta nik egingo dut, ez? Bai, hor pilota saia kendu dio gainera Alberrori, hori sartzen bazan. Hortxe ikusi dugu berriz ere, pilota benetan saia sartu du, eta saia jarri gainera. Urreiztirik gainera bota diotuako. Bai. Urreizti, atzera, iaba. Gorriek dominatzera pasatu nahi dute, Alberrok ezin hau. Oso ondo, ez? Hori ikusi dugu berriro tantoa nola landu nahi duen, ez? Eta naiz eta sakerrestoan aire sartu, zulora bota du, gero beste aukera hobeago bat izateko, ez? Txalo gutxi batzuk egon dira eta uste dut mutrikutik etorri direnak bota dutela. Hortxe da, Urreizti sakea. Moztu, oraingoan ez du asmatu, Emerikek. Hor, azkarregi botatzera junda ikusi du Urreizti aurren untzi joala, eta... Bai, tantoa azkarra maitu nahi izan du, ez? Azkarregi agian. Ez du pelota ondo gelditu. Intentzioa ona zuen baina. Askotan intentzioarekin. Urdinak oso nagusi ikusi baldin baditugu lehen seteko bigarren partean. Hemen ez dugu esango hasieratik, baina ia hasieratik gorriak nagusiago ikusten ari gara, ezta? Lasaiago jokatzen eta tantoa gehiago landu nahian eta euren nagusitasuna erakutsi nahian, ez? Agian Larrazabalek Alberrorekiko badauka nolabaiteko indar gehiago, ez? Alberrok ez du gutxik egingo, baina Larrazabalek baino indar gutxixiago dauka eta agian hori aprobetxatu nahi dute gorriek, ez? Bai, nik uste igual hor Goizerrik hori komentatu diez.
tantoa dominatzen bereie jarri behar direla, gero amaitzeko. Hor ikusi dugu Urrustik ez duela asmatu Kosta Borretan barrura bota duena, eta hor urdina jarri dira tantoa dominatzen, eta ondo amaitute. Bai, eta amaitzerako orduan, bueno, akatzen bat edo beste ikusi dugu Emeriki, Libuari, baina bikaina amaitzen ere bai, Bai, esan duz lehen be bai, ez? Gaztetxoa dira, baina ez dira kokiltzen, badaukate maila ona. Errebotean, ez, motz gelditu zaio oraingoan. 13-8, Gorriak aurretik. Bai, pelota aldatu, bai. Motelxiagoa agian? Bai, horraitik nik uste motz gelditu zaio, ez? Beraiena pizka motelagoa da, eta horre errebotean pizkate motz gelditu da, eta horraitik ezin izan du eraman. Urresti sakera. Ezin moztu. Alberro. Ondo Larrazabal. Seguru ikusten dugu Larrazabal orain, Bai, lehenago zeta baino hobeto ematen du dagoela pelota hartzen eta hortik dominatzen, ez? Hor ikusten dugu, 10 kuadroan ari da Larrazabal, 13 kuadroan Alberro, horrek zerbait esan nahi du? Bai, baina oso seguro, Alberro hor eusten. Bien tartera moztu, ondo Urresti, pilota saia jarrita. 14 tantoa dagoeneko. Bueno, eta zuk frontoi hau ondo ezagutzen duzu. Makina bat aldiz jokatutako zara hemen. Txapaketaren bat irabazita ere, bai? Oker espan naiz? Bai, alaxe da. Zer berezitasun dauka? Frontoi luzea izateaz gain, horre ikusten dugu, zoru desberdina ere badaukala leku batzuetan, ez da? Ez dakit nahita pintatuta dagoen desberdin, edo... Bai, batez ere nik uste, hobeto ikusteko, ez? Zein dan sakearen zonaldea, 4 eta 7 artean hor dago, pizkat ilunago. Baina oso frontoi naturala da, ez? Hemen errebez ondo aritzen den atzelari batek asko dominatu dezake. Eta frontiza naturala izan dabe bai, eta pelota bizizekin, eskumiz ere tanto haitzeko aukera askorekin. Neri asko gustatzen frontoi bada, ze aurrelariarentzat oso aproposa da, errematean ibiltzeko, eta oso partia politak ateratzen dira frontoi honetan beti. Felixek esate zigun, eta agian berak ere etxera pixkat egiten zuen, ez? Baina beste frontoiak gutxi etxi gabe, agian frontoirik Euskal Herrian ditugun frontoi luze naturalenak hau eta markinakoa direla. Ez dakit zer iruditzen zaizun? Bai, ni gainera markinakin daukat lilura txiki batez, bere garaian 2009an Lopezekin munduko txapelduna gelditzeko aukera izan genuenan. Asko gustatzen frontoia zan, niri oso ondo etortzen zitzaidalako, eta, bueno, han bai askotan, bai Felixekin, bai Goitiakin entrenamendu asko egin ditu dalako, eta hango jendia bai, ez, zehozergatik deitzen diote unibertsitatea, ez, jende asko daki zestaz hango frontoian, eta ni horraitik juten nintzen bai ara asko entrenatzera. Nire Gasteizko frontoia bai asko gustatzen zait txikitatik hor ibili naizelako, ez, baina egia da markina baduela zeo zer. Kilometrotxo batzuk egin dituzu orduan, Bai, egia da, ikasi nahi duzunean kilometro egitea ezinbestekoa dela, ez? Hor hemen ikusten dugu bai gaztetxo hauek hemen jolasten daudela, eta seguru nago bai gurasoak, bai eurek kilometroak egiteko prest daudela, beti ere asko ikasten dalako frontoi ezberdinetan jolasten. Beste teoria bat Felixek daukana, eta askotan aipatu dugu gure transmisioetan, da bigarren zeta irabazten duen bikoteak, normalean behintzat, edo 95%an behintzat, hirugarren zeta ere irabaziko duela. Zu ados? Bai, ez da arau finko bat, ez, baina egia da entxufauta, nik esaten dut askotan, entxufauta ateratzen direla, ez? Azkenengo zetak irabazten duena, ondo gitzen badu lana, postera oso tarte txikia da, eta azten bazara ja 2 edo 3 tantoko abantaiakin, eta normalean abantaia hori emate dizu, azkenengo zetaren, ez adrenalinak edo esatu duzula, irabazi dugu, jarraitzen dugu berdin, eta hau gurea da, eta horrek laguntzen dago.
Ni teoria horrekin ados eta estadistikek ere hori baiestatzen dute, baina nik beste gauza bat gehituko nioke. Sakeak duen garrantzia agian, ez? Bigarren eta hirugarren setaren artean txapa botatzen da, eta suertez, bero dagoenari tokatzen baldin bazaio, berriz ere astea sakearekin eta bar, horrek ere abantaila pixkat ematen dio, baina aldiz, kasu honetan adibidez urdinek atera dute, eta nik ez dakit hori ez den urdinen aldeko joera bat markatzeko modua. Hemen zestan esaten da, hori, sakea izatea abantaila bakarrik dela buruz jokatzen danean, ez? Ze normalean, sakea hemen egin behar dena da, sakeak kendu, ez? Eta hori desabantaila da, ez baduzu kentzen aukera asko ematen dizara aurkariari. Eta gainera, hauek badaukate pasa egiteko aukera, baina pasa hori egiteko aukera ez badalin badaukazu, oso ondo ibili behar zara sakean, aurrelariari sakeak kentzeko. Orduan nik esango nuke, normalean sakea izatea... Ez dela ona, ez dela abantaila, ez da? Ez dela abantaila. Bueno, urdinek atera dute eta bat eta ez dijoaz, baina orain ikusten da gorriak berriz ere dominatzera pasatu nahi dutela. Larrazabal ari da, jo eta zu horre Alberro pixkat partidatik atera nahian, Alberro oso seguru ari da eta haze pilota eraman duen orain Emerikek. Justu jo du txapa gainean, baina eraman du. Hala, Larrazabalen saiakera hori ere, hala! Berak moztu nahi izan du, berak amaitu nahi izan du eta ez du asmatu. Ez, lehen esan duan bezala zen ikuste horre akatza egiten ari dela, ez? Saiatzen da bera tanto amaitzen eta atzelariaren lana lehen esan duan moduan da atzera botatzea, txula biatzea eta ustea aurrelariari tanto amaitzen, ez? Utz eta bi, edo bi eta utz urdinak aurretik eta hemen bostera jokatzen denean, bi eta utz astea sekulako abantaila hartzea da. Utziko dugu ia gorriak gorriek alduten, ez? Buelta eman honi, baina haze pilota orain ere, Alberrok eraman duena. Oso seguru dabil partida oso. Eta lehen esan badute sakea ez dela abantail bat badu, eta da pelota aukeratzen duzula. Eta ikusi dugunez, pelota motel atera dute eurek, eta uste dute pelota moteloakin urdinak hobeto dabiltzetela. Noski, Alberrok ez duelako agian hainbesteko indar, baina oso segurua denez, besteek pelota bizia ateratzen badu mote, zailtasun gehiago izango ditu Alberrok, ez? Baina pelota motelagoarekin, bera oso seguru sentitzen da, ez? Jorda Biliker seiatzen atzera botatzen, baina ez du pasatzen, ez du pareta ikutzen, eta orain lortu du aurrestik pareta ikutu eta hor izango du aukera. Ara, bipareta txikia egin du horre, ara oso ondo, orain bai gainetik pasadu urrestik, hor ere kinua egin du, ukabilarekin esanez, bazen ordua, ez? Eta orain nik uste, ez banaiz, pelota aldatuko dute eta euren pelotakin, biziakin, zehatuko dira alde hori murrizten. Eta Alberro gainetik pasatzen, ez da? Hori da, nik uste pelota honekin Ikerre hobetu ibiliko gala atzeko pareta jotzen. Atera du urreiztik, Alberro. Paretan eman eta kanpora zijoan hori pelota zaila jartzen ari zen, Da, bigarren aldia tanto egiten duela da. Normalean atzelariak ez dute horrela errestatzen, baina ikusten dugu Alberro trebea dela bi pareta atzetik botatzen eta zailtasunak jartzen urrestiri. Gainera, atzetik botatzen dutenean bi paretak, pilotak bote handia hartzen du, salto handia hartzen du, eta horrek asko zailtzen du aurrelaria sartu ahal izatea, ezta? Eta derrigortzen du aurrelaria sartzen, ze bestela sarera zijoan, Ikerrek ez zuen pelota hori eramango. Urreiztik ondo orain, errebotean sartu behar, eta orain palo, Urreiztik. Orain palo eta lau eta bat. Eta, gure teoria denak, hankaz gora jartzeko prest urdinak. Arrasaetik esan dizut ez dela uneko unean, betetzen. Hor ikusi da, azkenengo bi pelotak Urreiztik faiatu dituen bi pelota horiek, aukerako pilotak izan direla,
eta igual finalaren urduritasunagatik ez azkenengo seta bostera fallatu ditu. Bai, eta Kabariasen ere ezin irabazi izanak, eta gaur irabazi beharrak edo nahi horrek ere, nolabait ere urduritasun gehiago sortzen dio aurrelari honi, ez? Baina, ikusi dugunez, oraindik ez dago partida amaituta, beste tanto bat egin dute, eta tanto egiten badute bai, ondino partida bada. 2-4, bai, horrela da. 2-4 edo 4-2 urdinak aurretik, baina tanto hau erabakigarria izan daiteke, pasa bat, erabakigarria izan daiteke, urdinek egiten baldin badute amaitu delako, baina gorriek egin eskero urdinei nervioak sartuko zaizkie, Bai, batzutan horren tanto gutxira. Eta hori motz. Baina sartu da nik uste. Bai, ontzat eman dute epaileek. Eta Oker Espanaiz gainera aurrean dagoen epailea Asier Uribe da, eta horrek ondo ikusiko zuen. Bai, barruan, niri iruditu zait, motz joan dela, Bai, botea bai ez du oso bote normala egin, pizkat. Hortxe, a ber. Osta, barruan, baina osta, hori bakarrik behar zuten gorriek, sakez egitea gainera. Tantoa. 3-4. Larrazabale osta hartu du. Kanpora ote dijoa, ez? Ia orain. Zaildu eginda, ala ere ondo defentsan. Eta orain urduritasunak ikusten direla, bai bikote baten eta bai bestean, Bien tartean, aukera daukate. Moztu Urreiztik, Bikai moztu eta launa, eta txispa nahi bagenuen, mentxe. Emozioz betea, finala. Ezin dugu gehiago eskatu. Emerik ondo junda kortadara hor, baina paretatik zetorren oso zaila, da zin izan du gelditu. Eta, txaloak pilotariei, tanto egiten duenak, finala eskuratuko duelako. Eta beitu. Nola amaitu duen Alejandro Alberrok. Ikusi diogu beste pare bat horrelakoak egiten, baina oraingoa ere maixotasunez. Bai, eta primeran bota du, zabaldu da, hor oso aurrean, da ez dio ez da aukerarik eman. Lehen fallatu du Urreiztik pelota bat, baina hor ez dio ez da aukerarik eman. Txaloak orain, lau pilotariei merezitako txaloak, ikuskizun aparta eman digutelako. Eta badatoz orain, gure elkarrizketen sete honetara, galderak egitera. Emerikek ez dakit, gazteleraz edo euskeraz zertxo bait badakien. No hablo español. Bai. Bueno, hemen ditugu gaurko bi irabazleak. Felicidades, sorionak. Alejandro, empezamos contigo. Bueno, te hemos visto muy seguro durante todo el partido. En el primer set habéis dominado. Emerick ha ayudado mucho en los tantos adelante. Pero a ti te hemos visto muy seguro, te hemos visto muy a gusto en la cancha. Sí, además yo tengo una cesta rota y pues estaba un poco nervioso, a ver si le daba al compañero, pero hemos estado bien. Encima ha jugado bastante bien, le he visto bien al chaval, así que estamos contentos. Emerick, felicidades, gran partido. Sí. Sí, es un gran partido, soy contento, sí. En francés. Oui, je suis content.
On a bien mis nos jeux en place, j'ai eu des pelotes pour attaquer devant, donc ouais, c'était une bonne partie. Esaten zuen, oso gustora dagoela, partidu gogona irten zaielako, erasoan asmatu egin duela eta oso gustora zeudela. Bueno, Alejandro, en Cabanillas te salió rana, esta vez te ha salido bien. En Cabanillas jugué un poco mal. Nos ganó básicamente el contrario con la derecha, el zaguero. Y bueno, esta vez nos ha ido mejor. Al Leñaut, a Urresti no le ha ido tan bien, pero sí, bastante muy bien. Bueno, zorionak bioi eta partiduko tantorik onenekin uzten zaituztegu eta segituan gara bueltan bigarren mailako finalarekin. Batzuetan, bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, e-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus.
Arratsaldeon berriz ere ikusentzuleok eta xistera zaleok. Bigarren mailako finala hasteko prest. Eta hementxe lau protagonistak zuen pantailetan dituzue. Gorriz, gaurkoan Tomas Urrutia, Donibane Garaziko aurrelaria, Goizeko Izarra taldekoa eta bere atzelari lanetan Gorka Sorozabal Biarritzekoa, Biarritzeko bak taldekoa. Eta urdinez, Kabanilla zen ere, bikote izan ziren, Alex Ibañez Tolosarra, aurreko kuadrotan jokatzen du, eta atzean, gaur etxean jokatuko duen, Lukas Olazagasti, Donibane Loitzunekoa bera, atzelaria, luzean taldekoa, eta Kabanilla zen lortu ez zuten garaipena eskuratzeko asmoz, urdinak, suposatzen dugu, eta batez ere, Ibañezek txukun egin dituelako lanak kinieletan, goratuko dugu final honetara iristeko, lau kiniela desberdin edo lau leku desberdinetan jokatu dituztela kinielak, leku bakoitzean bi kiniela jokatu dutelako, eta gero lau kiniela oberenak batzen direla, edo puntuak eta oberenak batzen direla, sailkapen orokorra egiteko. Lehen sailkatua Gorriz jazten da gaur, bai aurrelari eta bai atzelaritan, eta bigarren sailkatua, puntuazio horren arabera bigarren sailkatua, urdinez, ezta? Eta, hor ikusten dugu, Alex Ibañezek 51 puntu lortu dituela, bigarren postuan, 15 lortuta markinan, eta baita mutrikun ere, baina Tomas Urrutiak ikaragarria egin zuela, berritxun bi kinielak irabazi zituen, eta Andoainen ere, gainera Andoainen okerrezpan naiz, sekulako kinielak jokatu ziren, eta sasoiko saiorik luzeena jokatu zuten bertan, eta lehenengo kinielan ere Tomas Urrutia irten zen garaie, beraz, 3 kiniela irabazita dator Tomas Urrutia gaurko finalera. Egia da, aurreko fasean etzela horren ondo ibili, 7. gelitu zela, eta agian finalera begira, ez dagoela horren ondo, naiz eta egia da, fase honetan 57 puntu lortu dituela, eta horrek salto handia emango diola sailkapenean, ez da? Bai, eta komentatzen duzunez, politxena zizterak antolatzen dituen txapelketa hauetan da, hori, jokalariak sosketaz juten direla aldatzen atzelariz eta aurrelariz, eta denekin jolasten dutela, eta hor bakoitzak erakutsi behar du bere maila, eta puntuak eta banakakoa dela, eta puntuen arabera, gero final hauetara zailkatzeko aukera daukatela. Hemen urdinek abantaiatxo bat, gorriek abantaia dute, gorriak direnez, azkenean beraiek izango direla favorito, aurrez etxeko lanak hobetoen egin dituztenak beraie direlako, baina urdinek izan dezakete baita abantaia txikitxo bat, Kabanilla zen batera jokatu zutelako, eta elkarren ezagutza handiagoa izan dezaketelako, ez? Bai, azkenean gero eta denbora gehiago kantza barruan pelotari berdinarekin, ez? Konfidantza gehiago daukazu, hobeto gainera kirol honetan oso garrantzitsua da elkar ulertzea, ez? Eta ja badakizu berarekin zenola hitz egin behar zaren edo konfidantza puntu hori hartzen baduzu, hori abantail bat bada. Banakoa markagailuan eta Ibañez sakera. Eman dio Sorozabalek. Azpitik jokatzen ari dira, oraingo tanto hau behintzat. Oraindik berotzen kosta egingo zaie, ez? Egia da, lehen partida jokatzen dutenek izaten dutela 21 minutu edo berotzeko aukera, eta azkenean partidara oso bero sartzeko aukera izaten duzu. Bigarren partida hau jokatzen dutenek 2-3 minutu izaten dituzte bakarrik berotzeko.
eta normalean lehen tanto hauek izaten dira beroketa lanak, ez? Bai, liburuan hori aipatzen dugu, ez? Horre egiten diren ariketa asko bai dira beroketa ariketak eitzeko. Hori ikasten da bai entrenamendutan, eta honelako gauzak gertatzen direnean, argi izan behar duzu, ez badaukazula denbora kantxa barruan berotzeko, kanpoan tokatzen dela beroketa on bat eitzea, batez ere hori, abantailik ez emateko aurkariari. Bai, kantxa barruko pelote hori alde batera utzi eta atzeko lanak egitea, ez? Muskuluak eta ondo berotu eta hotz ez sartzeko kantxara, bestela titau pasako zaituzte gainetik, ez da? Hori da, hori bai guri danean askotan garten zeigu, han kinieletan jokatzen danean, tanto bat jokatzen duzu, ez baduzu tanto egiten, kolan jartzen zara eta hurrengo tantora arte, itxaron behar duzu zure txanda. Orduan, pizkatotz ateratzen bazara eta ez baduzu aprobetzatzen daukasun... Hala ze pilota eraman duen Alexek. Oso, bai. Hori, ohituago gaude, paretan kontra ikusten. Baina sarearen kontra oso gutxitan ikusitan neukanik bintzat. Bai, eta dauka zailtasun txikiago bat ez, paretan zu pareta ikutu dezakezu eskuakin, baina zestan eskuak ezin dira erabili, sarean ikutzen baduzu paretakin, berako ondo egin du, hanka erabili du eta ez da falta izan, ze bestela eskua jarri eskero, falta pitatzen dizute. Baina horre, ez dakit jaiotasuna esan, edo abilezia, edo sortea, baina ikaragarria egin du horre Alex Ibañezek. Bai, trebezia behar da saretik salto egiteko. Hala ere, tantoa gero gorri izan da, eta 3 eta 1. Aurten beraz, Danian Goixerrirekin kinelaren bat jokatzeko aukera izango zenuen. Bai, beraren kontra tokatu zait behin baino gehiagotan, eta bera bai da aurrelari bat ez danako kiltzen ez, edo zeinen aurka sartu egiten da eta botatzen da inongo beldurri gabe. Hori Xisterak daukan gauza honetako bat hori da, ez? Mutilak azten joaten direla Xistera proiektu honekin, baina profesionalek ze ondo bukatu duen orain Tomas Urrutiak. Profesionaletara saltoa emateko ere ikusten dela maila bat dutela jokalari hauek, ez da? Bai, ze lehen esan dugun moduan hemen ikasten dute ja jende ezberdinakin jokatzen eta gero profesionaletan hori berdina da, ez? Kiniela bakoitza tokatzen zaizu atzelari ezberdin batekin edo horrelari ezberdin batekin eta hori ikasita ekartzen baduzu aficionatutik hori gero nabaritzen da profesionaletan. 4 eta 1, gorriak aurretik, Tomas Urrutiak sakea egin, eta hortxe Olazagazti etxean, erakutsi nahian, frontoia ondo ezagutzen duela, ondo sartu du orain, saskian. Urrutia gustora ikusten dugu. Pilotaka hartu eta agindu nahian, normalean izaten da, hitz egin eta arek gutxi egiten duela, baina... Bai, guk askotan esaten dugu horri erre duzula, ez? Justo esan duzu primeran dabil, faiatu du, baina ez, ondo ikusten zaie. Hasi dira ja pizka gehiago pelota altzatzen eta tantoa dominatzen. Hor aukera izan du sartzeko, baina, faiatu du, baina nik uste zegolako pentsatzen ja ze botako zuen. Bai, askotan pilota horren azkar hartu behar duzunean eta kirol honetan horretara ohitu beharra daukazu derrigorrez, askotan agian, ez dakit, zu aurrelari postuan jokatzen duzula gainera, hobeto azalduko diguzu, baina pilota irtetzen ikusten duzunean dagoeneko ja pentsatu behar daukazu, daukazu segundu bat ere ez daukazu pentsatzeko zer egin nahi duzun, ez? Eta horrek buruari astinduratzak ematea ekartzen du, ez? Bai, normalean esaten da ikasi behar dela gauzak mekanikoki egiten, ez? Naiz eta denbora pizkat izan pelota gelditzen duzunean. Haze sakea orain, Bai, oso sake luzea egin dau, ia rebotera eta zailtasuna izan ditu hor Sorozabalek gelditzeko. Esaten ari nintzen moduan, hori, azkenean daukazu tartetxo bat pelota gelditzeko eta botatzeko, baina
batzutan pentsatzen baduzu tarte horretan, faiatzen duzu, hasi zarelako gauzak normalean egiten dituzu moduan egin beharrean, pentsatzen ez. Gogoan daukat, ez dakit, Maialen Txorrautzen edo bera urbizietako zela da, esango dut, orain piraguista da, eta arek esate zuen dana oso mekanikoki oso estudiatuta eduki behar dutela, nola egin, atea nola pasatu, ez dakiz bestea, baina era berean artistak zirela ur gainean, urak momentu oro desberdina delako, eta orduan improvisatzera eramaten zaituelako. Hemen ere antzeko zerbait esan dezakegu, ez? Zuk mekanikoki dena oso ondo landuta eduki behar duzu, baina pilotan nola etortzen zaizun, azkenean improvisatu egin beharra daukazu ere bai, ez? Eta artista puntu hori ere eduki beharra dago, ez? Batez ere aurreko kuadroetan. Bai, eta atzean, bai, ez? Azkenean guk esaten dugu askotan pelota borobila dela, baina benetan ez da guztiz borobila eta ikusten da batzutan egiten dituztela estraño batzuk, ez? Eta zuk espero duzun tokian justo ez duela bote jotzen edo esker paretatik gaizki irtetzen dela, eta izan behar duzu gaitasun hori moldatzeko azkenengo segunduan, ez? Eta hori ez da erresa. Ez, horre dakar zailtasune handizena, ez? Eta batzutan pelotakadak egoten dira, horresegatik, ez? Badakigu kokatzen eta nola jungo doan pilota, baina zozera erraro egiten duenean 200 piko kilometro duko abiaduran, ez duzu denborarik buruak entzeko edo gorputzak entzeko. Eman dio galanta orain Urrutiak eta... Bueno, saskian sartu du, hola Sagaztik, baina ezin izan du. Bai, errebotea eraman du, baina Zabalera jun zaio, ze oso zaila zeukan. Beno, 6 eta 5 eta partida hau ere oso parekatua dijoala, Lehen hirugarren mailako partidan ikusi dugun antzera, lehen zeta oso parekatua irten da, gero egia da lehen zetaren bigarren partetik aurrera agian urdinak nagusiago izan direla, baina bueno, hau ere badi joala eta ondo joan gainera. Bueno, lehen pasa bigarren mailakoen final honetan, lehen pasa Tomas Urrutiak. Bai, ikusten da, bi finaletan ikusten eri gara, nahiko maila parekatzuko pelotaria daudela, ez? Eta lehenengoan launa azkenengo zeta berdindu badute, hau bebain nahiko berdinduta ematen du dijoala. Horrengoan Solozabalek utxe egin du, normalean saskian sartzen dituen horietakoa da. Gorka Solozabal. Badoka Gorka Solozabalek beste anai bat. Oker espanaiz lehen mailan ari dena gaur egun. Johan Solozabal hori da. Aurrelari lanetan jokatzen du. Iaz gazte mailan ibili ziren biak eta sekulako maila eman zuten. Aurten, Johan lehen mailarako saltoa egin du. Gorka bigarren mailan mantendu dute, baina atzelari, bigarren maila honetako atzelari onenetako bada. Bai, eta entzun dudanagatik, bera estatu batuetara, Daniara etortzeko asmoa dauka aurrelariak. Johanek, bai? Bai, hori entzun dute, bai, azkenengo fitxajetako bat izango dela. Eta Sisteran dagoen beste bat, Goitian zemia. Goitia, bai. Baitxare, segurenik aurten debutatuko du. Bueno, hori albiste ona Sisterarentzat, Sistera proiektuak funtzionatzen duela, erakusten duelako, ezta? Era berean, ez da ona izango, azkenean pelotari honenak edo nentxuenak galtzen dituelako Sistera proiektu honek, baina kontutan hartuta, hirugarren mailatik gora nola datozen, gazteak ere kadete gaur arratsaldean hemen izan dugu, kadete mailako jardunaldia eta kadetek ere euren lanak eta egiten dituztela ikusita, arrobia lantzen ari dela eta arrobia lantzen baldin baduzu, gero profesionaletan aukera emateko izaten da, ez?
Bai, eta hori, azkenean eurek ere lekutxo bat utziko dute, datozen gaztetxoentzat ez, hobetzen jun daitezen, eta etorkizunean bai, debutatzeko aukera hori izan dezaten. Orduan, nire ustez oso positiboa da bai sisterak egiten duen lana, pelotariak egiten duten lana bai, ze azkenean eurek dira urtez urte entrenamenduz hobetzen duen joaztenak, eta bueno, aukera baldin daukate honetaz bizitzeko, hori oso polita da azkenean. Bai, gutxi batzuek zaretelako, hortaz bizitzeko aukera daukasuenak, ezta? Bai, nik askotan esaten dut, niri zestak gauza asko eman dizkit, ez? Lagun honak, oso onak, bideratzeko aukera, bere garaian Kuban eta Venezuelan eta ibili nintzelako jolasten, eta beste gauza bat, gaur egun horretaz, ez? Bizi garela, eta oraingoz, sorti hori daukagu, eta horrela urte askotan jarraitzeko aukera dagoen. Ez zen txarra izango, utxe egin du Lukas Olasagastik, haserre bere buruarekin, 8. tantoa delako Gorri, eta aurrenekoz, parekotasun hori hausten ari delako. Egia da Gorriek 4 eta bateko abantaila izan dutela, baina urdinen abantaila handiena da oraingoa. Gorriena barkatu, lehen gaizki egin dut. Urdinek eduki dute abantaila eta orain Gorriek daukate. Hori ikusi da, rebote horretan adibidez, nola pelota zesta barruan kateatu zaion, da oso gertu pasatu zaio aurrelariari ez. Kasu horietan da erreflexukak oso adi hon barzalera, ze bestela pelotak da jasotzeko aukera handia dago. Eta Saskiari buruz hitz egiten ari zinela, niri lehen egin ditudan elkarrizketan, bitxia iruditu zait, Alberrok esan duena. Saskia apurtuta daukala, eta oso urduri zegoela horregatik. Eta gero sekulako maila eman du. Ez zaio bat ere igarri, Saskia apurtuta zeukan ibintzat. Bai, ez zaio igarri, ze bera defentsa lanetan ibili da, orduan atzetikan, bai egia da, zesta on batekin, segurenik pelota gehiago atzeratuko zuela. Baina, bueno, berak oso argi zeukan bere lan azala defentsa lana itxia, eta naiz eta zesta apurtuta izan, suposatzen dut naiz eta apurtuta zehozer konponduta izango zuela, baina hori oso lan txukuna egin du, eta oso argi zeukan zein zan bere lana. Horrela gutxi dugu eta zulotxo txiki bat zeukan, apurtuta, azkenean pilota hortik pasabar denean, azkenean agian gauza arraro bat egin dezake ez, baina noski, holako joskuntza lanetan, Saskiak josita daude, ez? Zulo txiki batek zer esana eman dezake, baina ez diogu horrela. Agian ikusle mate pentsatuko du, segurako zuloa edo zeukan da, ez. Zulo txiki bat zeukan. Ez nik uste berak apurtuta zeukala esan duenean, normalean zestak minbreak apurtzen badira ez dago arazorik, ze teipa jartzen zaio, hor zelo moduko bat jartzen zaio gainetik, eta horrekin babesten duzu urrengo partida arte konpontzeko edo gehiago jarri behar badak jartzen da. Baina apurtuta esan duenean nik uste ustai apurtuta zeukala, eta ustai apurtzen danean konponketa zailagoa da. Indarra galtzen du zesta erabat, eta ezin da pelota altzatu ez. Eta suposatzen dut egingo zuena zan, ustai hori apurtuta gonda, batzutan alambreekin edo beste egur zati batzuekin, josi egiten da mantentzeko ez badaukazu beste zestarik aldatzeko, ez? Bai, izan ere, Saskiak edukitzea ez da hain erresa. Balio dute, bere balioa daukate, noski, eskuz egiten den guztia bezalaxe, eta gaztetxo hauentzako inbertsioa handia da, ez da? Olako Saski bat hola eta hola erosial izatea, ez? Bai, nik ikusi duanagatik hori guantea ja zeukan nahiko beltza, hori esan nahi du zesta hori nahiko zaharra dela, eta suposatzen dut, hori, maila hauetan beraiek ez dituzte gu profesionalak izaten ditugu, normalean beti daukagu zesta bat jokatzen ari garena, eta beste berri bat aldatzeko apurtzen bada, izateko berria. Afizionatutan alderantziz gertatzen da. Zuk kentzen duzun zesta, normalean uzten duzu bigarren zesta bezala, eta berria edo jolasten ari zaren berrian
hori apurtzen bada, zaharra ateratzen duzu, ez? Seguruenik Alberrok izango zuen igual beste zaharrago bat, baina honekin gustorago igual ibiliko zala, izanez, erabaki du berdinarekin jarraitzea, eta bueno, azkenean, bere erabakia... Ondo atera zaio, ezta? Ondo atera zaio. Bueno, gorriak berriz ere, orain huts egin du, beste huts bat sakean Tomas Urrutiak egin duena, bigarrena dagoeneko, lehen gora bialdi du, orain falta egin du, eta horrek urdinak bizirik mantenduko dituela. 11 eta 7 ari ziren gorriak irabazten, eta lehen aipatu dugun bezala, 10. tantotik aurrera baldin bazoaz eta 4 tantoko abantaila baldin badukazu, oso bideratuta daukazu partida, edo zeta bintzat, eta honek, huts honek, agian, urdinei bizi emango die. Bai, eta hori ikusi dabe bai, lehen aipatu duana, nola sakea batzutan ez da abantaila, nik uste Urrutia saiatzen ari dela Ibañezi sakea kentzen eta arriskua hartzen ari da, lehenengoa txapara jun zaio altura mateagatik, eta oraingoan motz gelditu zaio kentzeagatik sakea. Bigarren sakean asmatu du Ibañezek, aurrelari bakoitzak 2 pasa egin ditu dagoeneko, gogoratu, 5 pasa egiteko aukera daukatela, gaurtik aurrera, onartu baita arautegian, Xisterako arautegian, orain arte sake bakarrera jokatzen zuten, gaurtik aurrera, 5 pasa egiteko aukera edukiko dute pilotariek. Bueno, 9 eta 11 gerturatzen hasi direla berriz ere urdinak. Horre momentu batean, iruditu zaigu zeta gorri izango zela, baina ez, urdinak ez daudela etxitzeko. Sake ona, bintzat Tomas Urrutiak kentzen. Zabale, pilota saia orain, Bai, paretatik zetorren. Eta goian eman dio. Eta ikusten ari garena da bintzat, aurrelariak, eroso xamarrari direla, gutxen bat edo beste eginda, baina eroso xamarrari direla, baina 2 atzelariak ari direla urduri ikusten ditut, ez dakit zer iruditzen zaizun. Bai, kasu honetan faiatu duen pilota hau nire ustez izan da, harrera oso zaila izan duelako, eta saiatu da pelota altzatzen, baina kontrol barik, eta batzutan egiten diren akatzak horiek izaten dira. Ibañezek ondo moztu du pilota oraingoan eta errebotera eraman. Tomas Urrutiak egin duena, bikaina. Nik uste sorte pixkatekin baina... Bai, barkamena askatu dio aurkariari, nire ustez bera saiatu da barrununtze errebotea egiten, baina pareta ikutu dio eta ziztu bizian ireki da. Bai, eta hortxe altzantzerakoan, barkamena askatu dio, ezta? Bai. Hortxe ikusiko dugu. Bai. Bai, barkamena askatu dio hor. Hemen tenisean bezala, nahi gabe egindako tantuak batzutan barkamena askatzen da, ez. Bueno, hori errespetuaren seinale da, ezta? Aurkariarekiko errespetua daukasun seinale, ez? Bai. Pilota daukan beste alde polit bat da hori, ez. Badago hemen iparralden erabiltzen den esarea bat, plaza gizona dala pelotaria, eta horre bebai, errespetu hori ikusten da kantxan, ez. Bueno, 15. Tantorako sakea egin du Tomas Urrutiak txalo artean, eta lehen aipatu dugu, gutxika jentea sartzen ari zela frontoian, eta orain Armaiek duten itxura, benetan polita da, ez da hobeteta, baina gutxi gora bera, erdia edo bete da dagoeneko, eta horrek esan nahi du, 400 bat pertsona edo gerturatu direla, eta ez da gutxi, Bai, eta hori egiten daue bai, normalean pelotariak gero eta jende gehiago, gero eta txalo zaparrada handiagoak entzuten direnean, hobeto jolasten duzu, ez? Bai, berotu egiten zaitu, ez da? Bai, eta politxa da olako txapelketak eitzea eta olako jende aurrian ez jokatzea. Eman dio Lasagaztik, ondo Sorozabal. Ia orain. Asmatzen duen. Ez du Tomas Urrutia pasatzerik izan, hala ere Ibañezek ondo defentsan.
Eta pilota saia jarri hor, paretari oso txetxita jarri duelako pilota, Oso ondo bat dugu paretatik. Bueno, 11-14, ez dagoela dena esan da. Bai, argi dago urdinak lan egiteko gogokin etorri direla eta ez dute etzi. Atera du Ibañezek. Urrutiak moztu, ea ba hor. Hola Sagaztik. Pilota ezin sartu Urrutiak hasiera batean, baina Solozabalek bai, ondo Ibañez. Ara, ze polita Ibañezen tantoa. Ze goxo utzi duen, Bai, askotan esaten dugu zesta abiadura dela, baina olako dejadak ikusten direnean, horre ikusten da bai aurrelari baten trebezia, ez? Daukala aukera ziztu bizian botatzeko bi pareta batzuk, baina dejadak ere. Eta horre eskumuturarekin nolako jokoa egin behar den, horre eskumutur fina eduki behar da, Saskibaloirako bakarrik, Bai, hori argi dago. Txakea pasa, hirugarrena dagoeneko Ibañezentzat. Orain Tomas Urrutiak moztu egin du noski, eta tantoa 15garrena, 15 eta 12 amaitu da beraz. Lehen setau. Pena, hortze bertan zegoen, Bai, ikusi du, sakea egin duen bezain pronto ikusi du korrik egin behar zuela, ezta? Gero oso ondo amaitu du Urrutiak, Bai. Hauza. Eta hor ikusten ari garena da Ola Sagasti. Ola Sagasti, bere buruarekin uste dut ez dagoela oso konforme. Ez, uste dute fallo batzuk egin ditula hor aukerakoak eta bere burua zigortzen dabil, baina askotan egin behar duzuna da, setetan, orain aurreko tantoak ahaztu, eta berriz zerotik hasi. Horre errepikatuta, horre sarean nola egin duen. Bai, oso politak botatzen diren errepikapen hauek, ez, hor ikusten da abiadura geldoan, eta zenolako trebezia eta behar dan, pelota batzuk hartzeko eta botatzeko. Zuik aipatzen zenuen, orain ahaztu eta berriz hasi. Bai, damutzea aurreko zetean egindakoaz ez du zertarako balio, eta hori, zetak emate dizun aukera hori aprobetsatu behar da. Eta aprobetsatzeko egin behar dana da, zerotik hasi, eta orain beste set bat da, zerotik hasten dana, eta topera hasi behar da hasieratik partidari buelta emateko. Hori lehen partidetan saioa izaten zen, aurkariak koltsoi bat baldin bat zeukaten bost tantokoak, zu errenka juten zinean atzetik denbora guztian, da horrek presio gehiago sartzen zizun tantoa egiterako orduan, ez? Nahi zen duen igual tantoa amaitzu harrapatzeko. Baina kasu honetan, zeta amaituta egonda, orain daukate aukera, bere jerlanak txukun egiteko, eta bigarren zeta irabazteko, eta hirugarren zetera dena ustea, ez? Eta gure teoriari eutxi, eta bigarrena irabazten baldin baduzu, beti ere hirugarrena irabazteko aukera gehiago izango dituzu, ezta? Bai, hori da, baina bueno, beti lehen esan dugu bai, ez? Oberena dela, lehenengo zeta irabazita hastea, orduan daukazulako aukera bigarrenean ja amaitzeko, eta arazorik izateko. Eta bigarrenean irabazi espaldin baduzu irabazten, beti hirugarren aukera bat daukazulako, ezta? Hori da. Beno, bigarren zeta goazteko prest pilotariak, hortxe ikusten ditugu armaiak nola bete diren, gutxika, eta itxura oso polita, dagoeneko itxura polita baldin badauka utxik dagoenean frontoi honek, armaiak betetzen direnean, itxura oso polita erakusten ari da. Lehenengo sakean utxe egin du, edo pasa egin du Urrutiak, hobeto esan da, beraz bigarren aukera. Gorriek edo urdinek agintzen duten, ze pilota zail hor paretaren aurka, Ola Sagaztik eraman duena. Oso ondo. Bikain Tomas Urrutiak amaitu, baina eraman duen pilota oso zaila izan delako, eta gero noski, ateratzerakoan ama utzi dio Urrutiari, ezta? Bai,
guk askotan aurrelariak izaten dugu, hori, oso politxa dela tanto amaitzea eta guk eramaten dugu hor protagonismo pizkat, baina hemen tantoa Solozabalek egin dago, ez? Holan botatzen duenean zulora eta horren zaila jartzen dionean atzelari aurkariari, aukeran uzten dio bere aurrelariari. Hortxe ikusi dugu bi hiru aldiz errepikatuta. Nolako zailtasunak izan dituen Olasagaztik pilota eramateko. Ibañezek bere burua lurrera bota du azkenean. Nik uste dut Lukasek eskatu egin diolako, ez? Ez dakit. Bai, gainera zetorren pilota eta nik uste ez diola denborarik eman ondo jartzeko oinak eta lurrera bota behar izan da, bestela igual pelota jotzen zion. Bueno, hortxe Olasagazti dominatzeko gogoarekin, Solozabalek huts. Serio ikusten dugu Olasagazti kantxan, normalean oso mutil irribartsua da eta beti txantxak egiteko prest eta irripartsu ikusten dugu normalean gaur kantxan. Gustora ez dagoen seinale. Bai, eta beti finalaren nervio horiek nabaritzen dira, ez? Eta nik uste seriotasun hori bai hortik datorkiola. Bigarren finala gainera, bikote berdinarekin, aurrekoa ezin irabazi, eta hau irabazi nahia, azkenean finala jokatzen duzunean, beti irabaztea da gogo gehien daukasuna, egia da, zuk lehen aipatu duzun bezala, ez? Baietz, irabaztera etortzen zarela, baina ikastera ere etorri barra daukazula final hauetara, eta batez ere horrelako mutil gazteek, baina atzetik final bat galdu duzunean, beste bat jokatu behar baldin baduzu, edo jokatzeko aukera baldin badukazu bentsat, horrek barruak nola tenkatzen duen, ez? Irabazteko nahi horrekin, ez da? Bai, gogo gehiagorekin etortzen zara, eta bueno, nik uste bai, daukala ondino buruan aurreko zeta, ez? Hasi dira partidan, bigarren zetan hasi dira, baina uste dut ondino pentsatzen dagoela, nola eskapatu zeian lehenengo zeta. Bai, berak bi edo hiru akatxe egin ditu, normalean egingo ez lituzken akatxak egin dituelako, eta kontutan hartuta, 15 eta 12 amaitu dela partida hori, berak ikusten zuen, ez? Agian aukerak bazituela, ez? Zeta irabazteko, eta bueno, bere iparraldeko lagunak baino gehiago izateko, ez? Gainera hori gertatzen da bai batzutan, ez? Etxean jokatzen duzunean, urduritasun puntu pizka gehiago duzula bai, lagunen aurrean, ez da? Nahi duzulako gauzak alik eta ondoen egin. Bueno, 3-1 eta gorriak ez dutela oparirik eman nahi edo ez dakit nola esan, baina serio demonio ari dira hor, batez ere Tomas Urrutia ikusten dugu hor aurreko kuadroetan pilota harrapatzen duenean, segurtasuna eman eta ez dakite orain ere, gogor eman eta hortik aurrera etorriko dira etorri barrekoak, baina gogor eman da gero, ezta? Eta horrek badaki Lukasi min egin diezaiokela horrela, ez? Bai, gogotsu ari da oso, da horre atzelariak esan dio aurrelariari sartzeko, berak ikusten zuelako sala heltzen, baina atzelaria beti egon bar da aurrelariaren atzetik. Orain barkamena eskatzen ari zaio. Pasa eta bigarren zite honetan, bigarren egiten duena, dagoeneko, bi zetak batuta laugarrena. Eta beraz, beste bakar bat egiteko aukera edukiko du. Bai, argi dago, saiatzen ari dela, ala dola zakeak entzen, ez? Eta horreitik arrisku hori hartzen ari da. Bai, Ibañez jaioa da. Agian ez da tantoak amaitzen sekulako trebesia duen pilotaria, baina bai defentsako lan hori ondo egiten, pilota mosten edo sakea mosten, eta horrek noski, sakea mosten baldin badizu, eta baldin badakizu horretan jaioa dela, zaitasunak sortzen dizkizu sakea egiterak orduan, ez?
Bai, batzutan naiz eta errematea ez bota aurretik, pelota aurrean hartzea ematen dizu aukera handi bat, ez? Zulora bebai botatzeko, asko zerrazago da horre lau bost kuadroen ondoan. Pasatzen utzi behar, Tomas Urrutiak, Solozabalek, ondo. Atzera eta sekulakoa eman da gainera, Ja, orain Urrutia zer egiten duen. Oso ondo. Bikain amaitu du Tomas Urrutiak. Ez du arriskurik hartu, alturakin bota du, baina ikusi duenez amagatu dio barrura botako zuela da engainatu du aurkaria. Lehen Asier Uribekin hitz egiten ibili gara, Kabania zen nola txistorrak eta atera zizkiguten eta zeinen ondo tratatu ziguten eta bueno, egia dela hala ere Santo Tomas amaituta dagoela, Santo Tomas urrut dagoela horretik, baina ze ondo tratatu ziguten eta nik uste pixkat kontu horrekin gelditu dela eta orain guretzako ere mokadutxoa ekarri digu, eskerrik asko hemendik Asier, transmisioa ikusiko duzu seguru erik eta eskerrak hemendik. Eta hementxe ekarri digute, uraz gain, hemen mokadutxo batzuk. Azkenean, 3 orduan hemen egon behar dugulako berriketa baten eta eskertzen dira horrelako detaileak. Bai, asko eskertzen da. Gainera ni Doni Banen gogoratzen dut txikitan bebai etortzen dintzala afizionatutan jolastera eta iparralden hori daukate oso ona, ez? Klubeko lantxukuna egiten da, baina baita ere kanpokoei horren urruti igual bizi gara edo, beti ekartzen zutela edo zeozer, edo Coca-Colaren bat, edo detailetxo bat behintzat, ez? Gero egin bar zen dituzen kilometroiek, hobeto itxeko, etxekara bueltan. Egia da, urrutiko sentsazioa daukagula, azkenean muga bat pasatu beharra daukagulako eta horrek nolabaiteko urruntasuna ematen digulako, baina gaur kola eta guzti, ze biriatune sekulako kolak eta formatzen dira fetxa hauetan, baina hala ere orduta erdian bertan zaude eta askotan esaten dugu, Zaragozara joango gara bertan dagoelako edo ez dakiz zer, eta Zaragozara 3 ordu dauzkazu eta Donibane Loitzunera orduta erdi. Eta Donibane urrutiago ikusten dugu eta nik uste mugak ematen digun nolabaiteko urruntasun sentsazio hori delako, ezta? Bai, egia da, kilometrokak eta ez direla horren beste, eta ordu bete kutxean ordu terdi egitea ez da horren beste, ez? Baina bai guretzat igual ikusten dugu, edo gaztetxoentzat, normalean duituta bazaude zure etxean jokatzen, hartzen duzula motxila eta frontoira juten zarela, esaten dut, oso pozgarria da kanpoan jokatzea gauza asko ikasten dituzulako, baina horrelako detailoak bebai asko baloratzen dira, ez? Etorri zarelako orduta erdi, gero jolasten duzu zure partidua beste ordu bete, eta ondino orduta erdi bueltatzeko gelditzen zaizulako, ez? Eta irabazten duzunean dena ondo doa eta posik zoaz etxeruntz, baina galtzen duzunean, bintzat, mokaua eramaten baduzu, posa gozoaz. Hori da. Eta, gutxi izango dira, Donibane Loitzune ezagutzen ez dutenak, badakigu, Done Jakue bideari oso lotutako herri badela, arrantzari oso lotutako herri badela, gaur egun turismotik bizi da batez ere, baina herri turistikoa izan da ere, benetan herri ederra da, paseo bat emateko, etorri, bueltaska bat eman eta moia inguru horretan eta playa inguru horretan eta plazotxo bat eman, gero kaleetatik, bere kaleetatik pixka galdu, esaten den bezala, eta herri benetan ederra dugu Donibane. Bai, ni txiki-txikitatik etorri zen naiz, pizkat zestarari lotuta, ez, gustatzen dalako beti partidak ikustea, baina zuk esate duzuna, gauza oso polita, Hondartza ederra, portua bebai oso polita da, eta gero niri bebai asko gustatzen gauza bada, euskal kulturari oso lotua dagola, ez, eta hemen ikusten dituzun dendatxoak eta ropak eta hori, daukate beti laururen bat edo gauzatxoren bat oso polita da. Eta zesta daukan beste gauza polita, da hori, partida bat jundal zarela ikustera, baina denborakin etorrita, herria ezagutu eta baitxare hemengo gauzetaz disfrutatu.
13.000 biztanle inguru ditu Donibanek gaur egun, baina historia handiko herria da, 12. menderako dagoeneko badaude bere datuak existitzen zela esaten dutenak, eta pentsa nolako historia daukan Rei Sol edo eguzki erregea zena bertan eskondu zela Espainiako Maria Teresa printzesarekin, eta gaur egun gainera eskondu zen bertan lo egiten egon ziren etxea, ikusgai dago, museo bihurtuta dago, eta bueno, bisitatzeko moduan dago. Bueno, badauka, historia hori, Wellingtongo dukea ere bertan bizitakoa da, eta gero piratekin eta kortsarioekin ere sekulako lotura izan duen herria da. Herri kutsua dauka, azkenean 13.000 biztanle besterik ez direlako, baina historia handiko eta xarma bereziko herria dugu Donibane, eta ezagutzen ez duenak, mesedez, ezagutzeko, eta etorri dadila buelta bat ematera, eta benetan gure herrian, Euskal Herrian paraje ederrak ditugu, eta horietako bat Donibane delako, ezta? Bai, alaxe da. Gainera, arrebak gaur komentatzen zidan, badaloa bai hemen gaztelu moduko bat, non oso famatua diren orain escape room horietako bat egiteko aukera dagoela bai, ez? Osea, badaude gauza moderno, bai egiteko aukera, zaharrak diren eraikinetan. Eta gero, Campos Berri honetara etorri, partidatxo bat ikusi, disfrutatu xisterarekin, eta egun kompletoa egiteko aukera. Bai, holaxe da. Beno gu hemen Donibane goraipatuz eta ez da gutxiagorako, baina partida aurrera dijoa, eta gorriek, tita amaitu nahi dute partida hau, edo final hau, eta 9-lauko abantaila polita lortu dute gainera. Hor ikusten da Tomas Urrutia agintzen ari dela aurreko kuadroetan, eta batez ere Lukas Olazagastiri min egiten ari direlako behin eta berriz. Eta Ibañez noizean behin sartzen da, alegintzen da bere lana egiten, orain ez du asmatu, baina batez ere sufritzen ikusten duguna Lukas da, ezta? Bai, eta hori, Ibañezek orain saiatu da, ikusten duelako alde egiten ari direla, eta zer egin behar dela dola, partidari eutsi nahi badiote, ez? Bai, zerbait egin beharra dauka, hor sakeak moztu eta seguruenik tantoa lehenbailen amaitzen saiatu, bestela dida batean ies egingo dielako partida honek eta set honekin batera finalak, ez da? 10 eta 5. Hor asmatu du, hor sakera sartu da, zulora bota dau eta ezin izan dago errebotean eraman Urrutiak. Bai, horre agian ez dakit estrategia aldaketa bat egiteko berandu xamar ezote den, baina horre Tomas Urrutia lehenbailen gainetik kendu beharra daukate urdinak, eta jakinda agian Olazagasti baino indartsuagoa dela Sorozabal gehiago kastigatu beharko lukete, ez? Bai, baina ikusi duzu orain ere Sorozabalek oso ondo baztertu diela pelota. Nik uste lehen Ibañezek denbora eskatu du horretarako, ez? Tanto egin dutenean denbora eskatu dago, ikusten zutelako partida alde egiteko arriskua zeukala, ez? Eta igual taktikaz zeiatu dira aldatzen, baina Sorozabalek hor zailtasunak jarri dizkie. Tomas Urrutia, sakera. Hortxe, sakea moztu, atzera zulora, erama Sorozabalek. Olazagasti jarri, saia jarri ere, ara, eta Tomas Urrutiak min hartu du, bai. Hor, orkatilan hartze, jaiki da, eta, Zagi zapatila igual atera zaion. Ematen zuen orkatila zala, baina orain... Hor txikusiko dugu ia ber. Bai, orkatila, eta ondo bihurritu du gainera, oso azkar jaiki da. Bai, azkarregi, ez dakit, agian ondo bendatuta edo edukiko du, edo jakingo du berak bere orkatilekin igual arazoak izan ditu aurretik, eta ondo bendatuta edukiko du, baina nik azkarregi jaiki dela ikusi dut. Bai, nik gainera ikusi dut, ez da ez da arrenka ibili, ez? Osea,
ziztu bizoen altzatu da eta aurrera egin dago. Orain dago pizkat. Igual, orain nabarituko du mina. Bai, eta zenbat eta hotzago gelditu, orduan eta gehiago nabarituko du seguruenik. Baina, beno, gorriek ez, urdinek, bi tanto jarraian egin dute aspaldiko partez, baina egin bai eta gero utxa. Bai, azerre dago Lukas bere buruakin, hori bebai pelota erresa zan eta eskapatu zaio. Ez dugu eroso ikusi hasiera batetik Olazagasti eta lautik pilotari bat. Espaldin badago eroso, beste bi aurkariei ez. Erraztasunak ematen dizkio horrek, ez? Bai, eta batzutan jolasten gaudenean ez gara konturatzen, baina egiten ditugun gestu guztiak aurkariak ikusten ditu. Eta bere eskua burura eraman duenean, horre bestei ematen die piztasun, ez? Pizka gehiago. Orain dominatzeko saiakerarekin urdinak, hala ere gorriak indartsu ikusten ditugu, eta gainera Sorozabalek badauka pilota saiak jartzeko jaiotasun hori, Ikusi dugu behin eta berriz, ezta? Hortxe, indartsu ematen diola, baina gainera paretaruntz, ezta? Eta hor ezin Ibañezek eraman, pilota oso zaila zen, eta 13 eta 7 partida oso gorri dagoeneko. Pasatzen utzi Urrutiak, Sorozabal. Urrutia gintzen. Gaur ikusten dugu Ibañezek ezin duela sartu. Horre, behin eta berriz Olazagasti kastigatzen ari dira. Ibañezek nahi du, 9. kuadro arte etorri da, baina ahora ze pilota sartu duen orain. Atzera Sorozabalek. Olazagasti kastigatuz. Tanto luzea, dijo hau, Ondo, oso argi daukate gorriek ze egin behar duten. Hala, Kastigua bai, baina azkenean urdinen alde, Tomas Urrutiak huts egin duelako hor. Baina ez eta horre huts egin oso argi uste du daukatela zegin behar duten eta hor bazeukan aukerako pilota, huts egin du, baina horrela jarraitzen badute azkenean tantoak gorriruntz eroriko dira. Beraiek dominatzen ari dira eta lanak Lukasentzat. Urdinek pilota aldatu dute, pilota motelago bat aterako zuten, suposatzen dugu. Lukasek arazo gutxiago izateko. Bai, horrela Ibañezek tantoan sartzeko aukera gehiago daukan, ez? Nik uste hori dela euren estrategia. Baita, Lukasek gutxiago sufritu eta era berean Ibañezek sartzeko aukera gehiago, ezta? Hori da. Hortxe da, 8 kuadroan Ibañez. Atzera, Zabalera dator, barruan, ondo Tomas. Eta gainetik pasa. Eta gainetik pasa, 14. tantoa dagoeneko gorrientzat. Eta, lehen 3. mailako partidan ikusi dugun parekotasunik ez dugu ikusi, ez hemen agian lehen zeteko 6. tantura arte edo bai ikusi dugu paretxu zijoala, hortik aurrera gorriak jaun eta jabi izan dira, eta bigarren set honetan, oraindik eta argiago esango nukenik, ez? Gorriek nahi izan duten bezala eraman dutela partida, ez? Oso ondo. Tomas Urrutiak nik uste sakez amaitu nahi izan duela partida. Bai, saiatu da bipareta batekin partida amaitzen, baina oso adi egon da Ibañezek eta primeran bukatu du tantua. Eta tiroa uste dut oker irten zaiola oraingoan Tomas Urrutiari.
Bai, abantaila bat zuten eta nik uste saiatu dela partida Bai, era politean amaitzen, ez? hori da. Ibañez. Ia ba. Ez gorriek irabazterik ez dugulago nahi, baina partidari pikante pixka gehiago jartzeko, ia urdinek pare bat tanto jarraian egiteko aukera baduten eta bueno, gorri urduritasun puntu bat sartu, ez? Ba ez. Ezin, Tomas Urrutiak atzera botatako pilota hori Lukasek ez du asmatu. Saskian sartzerako orduan, haserre bere buruarekin Tomas ez barkatu Lukas. Eta ia ba, zer kontatzen diguten. Oraingoan, ez dira ez euskalistunak, ez erdalistunak gorriz jantzitako irabazleak, eta beraz Asier Uriberen laguntza izango dugu itzultzeko lan horietan, eskertzen dugu. Mokauak jartzea ekartzeaz gain, itzultzaile lanak ere egingo diskuruako Asier Uribek. Eta ea, zer kontatzen diguten, bi pilotariek. Beno, hemen ditugu bi irabazleak, zorionak aurreneko gauza, eta esan dugun bezala Asierren laguntzarekin pixkat itzultzaile lanetan arituko zaigu Asier Uribe gaurkoan, eta esaten genuen, hasiera batetik, hasiera ikusi dugu nahiko parekatua, lehenengoz eta 6. tantura arte edo, baina hortik aurrera gorriak nagusi, batez ere estrategia oso garbi bat izan dutelako, Lukas Olasagasti atzean zigortzea. Ouais, je pense qu'on n'était pas trop en confiance aujourd'hui. Du coup, l'attaque qui s'est jouée derrière, c'est le plus sûr. Et on a eu des points comme ça, donc on a continué. Ouais, on a eu du mal à rentrer dans cette partie. D'ailleurs, on n'est pas vraiment rentré dans cette partie d'ailleurs. Du coup, on a voulu se réfugier dans un jeu assez classique et savoir taper sur l'arrière. Et on savait qu'on allait avoir des pelotes devant et pouvoir concrétiser ce qu'on a fait et ça a marché. Bai, esate dute hasiera kaskarro bat egin dutela, zailtasunak izan dituztela partiduan sartzeko, eta gero azkenean aukeratu dela joku simple bat egitea, atzelariari lan guztia ematea, eta hortik gero saiatu dira tanto batzuk amaitzen, baina estrategia hori izan da, ez zutela egun ona, eta orduan gauzak erresak egitea saiatu dira. Xisterako finaletara iristea eta gutxiago lehiaketa modu berri honekin zaila da, Xistera finaletara iristea, iritsi eta gainera hemen iparralden garaia irtetzea, behaintzate posgarria, ez? Avec le nouveau format des circuits Xistera, là où il y a moins de finales, donc c'est plus difficile d'arriver dans les finales. Et en plus, le fait de jouer ici en Iparralde, je pense que ça a dû vous faire plaisir. De quoi? Le fait de jouer ici en Iparralde, entre guillemets à la maison, même si vous êtes d'Haro et de Garassi, que ça vous fait plaisir de jouer ici. Ah oui, ça fait plaisir de jouer en sorte à la maison, quoi. Et on aime bien ce rail, on y joue souvent et ouais, on l'aime bien. Oui, ce nouveau format, c'est assez compliqué d'être en finale, mais bon, on a su tirer notre épingle du jeu pour y arriver. Et oui, on est très content de jouer ici, assez à domicile, comme il a pu le dire. On joue souvent ici, c'est un confrontant qu'on connaît bien et voilà, on est très content d'avoir gagné ici. Zuk esan nahi zuen bezala, formatu honetan zailagoa dela finaletara iristea. Eta naiz eta ez Donibandarrak izan, bata Biarriztarra eta bestia Garaztarra, askotan jokatzen dituzte hemen partiduak. Ez dira hemengoak, baina etxan jokatu balute bezala da.
Zorionak bikoteari eta galdera txiki bat egin nahi nizun zuri, orain fibrosi kistikoaren aldeko elkartearen aldeko zera txiki bat egingo duzue. Polita da frontoia horrela beteta ikustea eta jenteak honen alde ere egin nahi izatea, ezta? Bai, aurten 10. Urtea da, nik seme daukat fibrosis kistika dakana, eta duela 10 urte egiten dugula ekitaldi hau. Hasi ginen hasieran profesionalekin, ez ziren finalak, baina azken 3 urte hauetan, nik luzean kokidea naiz eta luzean sisteran sartuta dago. Eta pentsatu genuen, zertako ez profesionalak entzea eta hemen gazteak sartzea. Eta hola, helburu bikoitza daukagu. Lehenengoa azpimarratu behar da, gaur lortzen den diru guztia elkarteari emango zaiola, eta elkarteak ikerketarako eta aurreatzeko. Eta gero, gazteak jokatzea, eta batzuk esan ez bezala, jendeen aurrean, Doni bane fama hona daka, gaina guain dikan uda hemen erdi amaituta dago, baina jendea etortzea, eta gero jendeak hartuta dauka ohitura hori, eta askotan etortzen dira jaidatzita dakate bere egutegian, irailean edo abuztuaren bukaeran izango da txapelketa hau. Bikain, horrentxe ekitaldi polit bat ikusiko dugu, ordu laurdeneko ekitalditxo bat ikusiko dugu, eta horren ondoren ikusiko dugu baita ere xistera liburuak, bai Ikerrek, bai Antxonek eta bai Anai Arrebek eman zutenaren aurkezpenean eman zenaren laburpen txiki bat ere ikusiko aukera izango dugu. Beraz, gero arte. Batzuetan, bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, e-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako irubebikoitza.xistera.eus.
Kaixo, oe. Eta ekitaldia egiten ari diren bitartean, Antxon Alberdik detailea izan du gurekin eta aipatu ari garen liburuaren kopia bat edo edizio bat ekarri digu, hementxe duzue liburua, hementxe ikusten duzue, zer den, eta hementxe aurkitu daitezke teoria eta praktikara erabili aldiren hainbat gauza. Aurkezpenak eman zuena, aurkezpena orain dela 10 egun egin zen liburuaren aurkezpena, eta aurkezpena eman zuena laburpin txiki bat egin dute Xisterako lagunek eta sare sozialetan aurkitu dezakezue, eta horixe bera ikusteko aukera izango duzue oraintxe bertan. Historia txiki hau labur hau 2010-11 denboraldian hasten da. Gipuzkoako Euskal Pilota Federazioak eskupilotaren irakaskuntza ikaskuntza metodologia argitaratuta zeukan. Eta, gure ustez alor horretan utxuneak zeuden, eta utxune horiek betetzen jarraitzeko pentsatu genuen, beharroi bazeola. Eta hurrengo metodologia zestapuntarena izan behartzula, garbi izan genuen. Eta, horri ekin genion. Lehenengo momentutik garbi eduki genuen lan hori nork egin beharko zuen. Gure ustez, zeini enkargatu edo zeinekin harremanetan jarri, da Iker izan zen, Iker Forunda. Beraekin harremanetan jarri ginen, ideia planteatu genion eta baiezkoa eman zigun. Bagenekien zegoela Eskuz eta Palas liburu bat, baina zestaz ez egon eginda. Orduan oso argi geneukan liburu hori egin behar zala, ez? Gero ikusi dugu bai beste kirol batzuetan, ezagutzen ditugun kirol famatuak, ez? Beste metodologia bat erabiltzen dela, gaur egun zestan erabiltzen ez dena, ez? Zestan nik ikusi dituan azkenengo entrenamenduak izan dira askotan, pelota hartu eta pelotakin frontoian sartu eta peloteatzen hasi eta partidua bota eta holakoak. Eta hori beste kiroletan ez da ematen. Orduan, liburu hau erraminta bada, hori aldatzen joateko pizkanaka, ez? Beste kiroletan ematen den moduan, hori plangintza bat egiteko urte osokoa, 4 urtekoa, eta saioetan bai, ariketa ezberdinak egoteko. Gure helburua da liburu xume baten ez geratzea, eta horretarako Xistera osatzen da bene klub ezberdinetara heltzea da helburua. Horretarako ale bana banatuko da, baina ikustegu ale bate aurkezte utzi ez dela nahikoa, eta horretarako formakuntza ezberdinek antolatuko dira, eta hori ikusiko da zonaldeka edo aurrera begire adostuko da hori zelane. Gakoetariko bat izango da entrenatzaile berrien formakuntza. Orduan, bai zonaka, klubeka, elkarteka, zelan transferitu, guk batu egun, liburu hontan batu egun informazioi ez. Orduan, gure asmoetariko bat izango litzateke kluben rezeptibitate maila aztertzea zein dan, ikusteko eurek ze interes daukien, hau gauzatzeko esate baten ez. Eta gure pelotari gazte barrizek, ezteko modu hau, zelan jasoko leukien ikusteko. Orduan, behin hori aztertute, pentsatzegu egokize izango litzatekena atari elektroniko bat sortzea, informazio danau laburtuko dauena, eta gero bertan bai, fitxa elektroniko batzuk, liburu honetatik pixkatarik eta barrizek batzen jungo litzakena, danok elkar banatzeko, zabaltzeko eta informazio zabala bat eukitzeko, zestapunta ikasterako eta irakasterako orduen lagunduko leukena.
Liburu honetan bi atal nagusi bereiztu du leikez, ez? Alde batetik egongo da atal teoriko bat, eta beste aldetik egongo atal praktiko bat. Atal teorikoen, azaltzen dira modalidade honetako ezaugarrixek, zenbat alditan banatu leiken ikaskuntza prozesu hau, zelan bideratu bidizen helburuek saioetan, ze eduki landu bidizen eta zelan landu bidizen eduki horrek, bai metodologia aldetik, bai ebaluazio metoduen bidetik, bizkate arlo teorikue, eta gero bai bereizten da arlo praktikue, esan dugun, ez? Saioetan ze eduki landu leik esan, ze ordenatan landu bide esan, zelan landu bide esan, zelan antolatu saio horrek, beran beroketa fase batekin, beran zati nagusixe, beran lasaitze fasie, pixkat ondo estrukturaute egon daizizela horre saioek, eta azkenien eredu moduen ipiniguz aurretik teorikoki altzaldutako aldi horretako aldi bakoitzerako saio eredu batzuk. 1000 saio sortu leik ez, monitore bakoitzak, entrenatzaile bakoitzak, bedorren ideen arabera saio ezberdinek sortuko itxu, baina guk aldi bakoitzerako saio adibide batzuk ipinioguz, lagungarrizek izen daizizan, edo zein zitzaile, monitore edo entrenatzaile entzako. Sortea izan deu xisteratik lau gazte hauek egin duten saiakerarekin. Xisterak apostu bat egin du, beraiek egindako saiakera hau aurrera ateratzeko, eta aurrera ateratze honetan hemen daukazue emaitza, ez da. Emaitza ederra da, ez da liburu bat bere horretan apalategian usteko, baizik eta erabili beharreko liburu bat, eta oraintxe bertan xisteratik ere horretan ari gara, ez? Liburu honen erabilera hori bermatu eta eman beharreko pausoak ematen. Le
Gabon ikusentzuleok, dagoeneko 9:30 jotzeko gutxi falta eta lehen mailako Xistera zirkuitu honetako bigarren faseko finala ikusteko prest eta 4 pilotari hauekin gozatzeko prest guztiek ere. Antxon Alberdi eta Zugaitz Salaberri Gorriz, Urdinez berriz, Vicente González eta Aratz Mendizabal Goixerri edo Goixerri hirugarrena esan beharko genduke, ez dakit, dagoeneko aita, anai nagusia ere jokatzen dabilelako eta gaur Goixerri moduan erabiliko dugu, bera bakarra baita kantxan dagoena. Eta aipatu, berez Zugaitze Salaberri ikusteiko badugu ere, berez Aize Iturraldek jokatu beharra zeukala gaurko finala, baina belaunean sekulako lesio txar bat izan du. Hemendik animoak bidaltzen dizkiogu Iturralderi. Eta hirugarren zerkatua, hobeto esan da, Unai Urangazen, Zumaiarra ezin zuen etorri gaur finala jokatzera, beste konpromesu bat zeukalako. Noski honek ikusi zuenean, etzela finalera zerkatu, beste konpromesu batera konprometitu zen, eta berrez ezin izan zuen etorri, eta orduan zerkapenean laugarren gelditu dena Zugaitz Salaberri izan denez, berak izango du Antxonekin bikote egiteko aukera, eta bertan etxean, hau ere Donibane Loitsuneko luzean taldekoa baita, naiz eta bera ziburutarra den, zergatik ez finala irabazteko aukera, ezta? Bai, bikote ona osatzen dute, Antxon asko zautzen dugu, final askotan egon da, 4 pelotaetatik veteranoena da, eta Urdinek fin ibili beharko dira, lehenik eta behin txakeak entzen Antxoni, eta jokuak entzen, irabazi nahi baute partida. Horre, akatxiki bat izan dute gure lankideek, segituan zuzenduko dute seguruenik, Antxon Urrutia jarri dutelako, baina Antxon Alberdi da, izetez. Tomas Urrutia, bai, zen aurreko finalean Gorriz jokatu duen aurrelaria, hau Antxon Alberdi da. Berritxuarra, Kabanilla zen ere irabazle izan genuena, eta, askorentzat, berari ez da jo gustatzen horrelakorik esatea, baina askorentzat gaurko partidarako favorito izango dena. Behitu ze ondo hasi diren Urdinek, Hausart aurrelari Urdina, eta Vicente González, eta holan jokatu behar dute partida hau irabazi nahi badute, Antxoni naiz eta jokuak kendu, aukera daukatunean, bildur barik, tantoa amaitzeko biparetak edo danalakoa botatzea. Atera du Vicente Gonzálezek, moztu ondo eta atzera indartxu Antxonek, moztuta orain. Salaberri. Hala, ies egin dio Salaberriri. Saskian sartuta zeukan, ez? Bai, baina ez du ondo gelditu pelota eta puntatik irten zaio. Askotan zaiena izaten da hori, behin sartuta gero pelota ondo gelditzea, bota baino lehen. Teknika behar dela horretarako, Bai, ze gainera naiz eta horratera zaio, baina ez badateratzen, baina ez badaukazu pelota ondo gelditu da, askotan kanpora juten zaizu, ez duzulako kontrolatzen. Pelota kontrolatzeko beti zesta barruan ondo geldirik egon behar da. Utxeta bi, Urdinak aurretik hasi dira. Oso pelota kada ona. Eta tantoa, bikain oraingoan Gorriak. Hor Zuloaren bila.
Zuloan sartu dio Goizerriri da gero gainera baztertu Gonzalezi. Goizerri, iaz, nik esako nuke Daniel Mandiolarekin batera, atzelari gazteen artean, etorkizun haundienetakoa duela erakutsi zigun iaz, txapeketan bikain ibili zen mutrikuarra, eta aurten, posgarria da horren gazte izanik, 2001an jaiotako atzelaria, horren gazte izanik, maila honetako final batean ikusi ahal izatea, benetan da posgarria, ez? Gube liburuan aipatzen genuna zen, zesta daukan berezitasun bat bai da, ez dela bakarrik adinaren arabera jokatzen, ez? Mailaren arabera jokatzeko aukera ematen dute, eta hori hona da, ez? Azkenean ikusten duzunean nolako mutil gazte batek doaiak ditula zestan ondo aritzeko, zergaitik ez nagusiagoekin jolastu, ez? Eta alaxe, horten Daniel Mandiolak, Goizerrik esaten genduen, eta beste hainbatek saltoa eman dute, Antxon de Beteluk adibidez, hemen ikusi dugu Antxon de Betelu, honek ere Kabanillas-erako finalerako sailkatzea lortu zuen, baina belauneko lesio bat arteko, ezin izan zuen jokatu, bigarren fasea ere galdu egin du guztiz, eta pena da, baina iaz ere gazte mailan, gainera historia berezia daukan mutila da, berez eskubaloian aritzen zen mutil bat da, aurrelari lanetan hasi zen zestapuntan, eta 3 urtean, orain dela 2-3 urte, probatu zuen aurreneko aldize atzeko kuadrotan jartzea, gutxika hasten joan da, eta behitu, iaz bigarren edo gazte mailan sekulakoak egin eta gero, aurten lehenengo mailan finalera iristeko kapaz izan da beste pilotari bat, ez? Horrek erakusten du, badagoela, arrobia badagoela, eta jendea maila handikoa badagoela xistera proiektu honetan, ez da? Eta hori, zuk esan duzuna ez, oso ona dabe konturatzea batzutan, igual aurreko kuadroetan zarela pini biltzen, eta beste aukera batzu daudela, ez? Nik esaten eta askotan, baita ere beste jokamoldei begira, ez? Daude bai eskuzko pelotari batzuk, eskuzko gaitza daukatelako ezin dutela eskuz ondo jokatu, baina azten dira palaz edo azten dira zestaz, eta badaukate asko irabazita, ze kokapena ja badaukate den landua, eta hori, pena bat litzateke olako pelotari bat galtzea, beste aukerak egonda, zestan aukera izan da. Eta badaude pelotari batzuk aurrean ondo ibiltzen zirenak, atain moduan, baina gero atzean bikain ibili direnak, orduan. Horretaz konturatzea bai, aberazgarria da. Ez daki, bani, kanpoan. Bai, ez? Kanpoan. Bai. Ondo ikusi du. Eta Antxonek orain ondoti pasatzerakoan esan dio ondo ikusi duzu, eta barrezka. Hori ikusten da, bai. Bai, hor garbi ikusi dugu. Garbi apena bikain eman digute gure lankideek, eta hortxe garbi ikusten zen. Baina pilota ez dakit galdu egin duten edo zer, horre, beste irudi bitxi bat. Pilota bila, Antxon hor gure bunkerraren atzean. Eta frontoia jendez gainezka, azken final honetarako. Eta lehen aipatu dugu, Antxonekin eta etorri diren bakoitzean, azken urtetan etorri izan direnean, betik izan duela sarrera polita, 300-400 pertsona inguru bildu izan direla frontoi honetan. Nik esango nuke iaz, ni dauketen gogoratzen dudanagatik behintzat hori baino gehiago izan zela, 600 bat edo izango ziren, eta gaur 400 lagun errex esango nuke nik,
badaudela, eta, bueno, badaukala, Donibenen badaukala nola daiteko tiradizoa, ez? Kirol honek, ez? Eta, bai, jentea gustora etortzen dela frontoi honetara. Bai, lehen esan duzu moduan, hemen turista asko daz, eta ikuskizune aparta da, ez, turistentzat. Eta nik uste oso lan txukuna egiten dela klubetik, eta beti uda partean behintzat lortzen dute ikuslego pilo bat. Bai, eta goratu behar dugu, profesionaletako masterra orain dela gutxi jokatu dela ere bai, ezta? Eta orduan ere frontoia gainezka, eta Bai, giro ezin hobea sortzen da, eta gero lehen Gonzalezek bota duen bipareta hori bai askotan izaten da, ikuslegoi esker, horre txalo zaparra da on bat eman diote, eta horrek beti laguntzen dau. Horrengoan ez du asmatu, biparetak egitera saiatu da, Vicente González ez du asmatu, eta nik gutxitan ikusi izan dut Antxon partidatik kanpo. Horietako bat, iaz Interjai txapeketako finalean izan zen, Bilboko, esango dut, Deportibon jokatu zen finalean. Orduan, Goixerri bigarrenak, jakin zuen primeran nola partidatik atera Antxon. Zoratu egin zuen, baina ez zoratu erasora jotzerako orduan, baizik eta defentsako lanak egiten. Antxonek ez zuen, ez da lekutxo bat ere topatu, nola pilota gota. Ez baldin bazen Goixerri, bere atzelariak eramaten zuelako defentsan pilota guztiak. Eta partidatik atera egin zuten, eta ezin izan zuen favorito bera zenean, partida irabazteko, Manzirekin jokatzen zuelako gainera atzeko aldean, eta, bueno, bikote Manzirekin, edo Jon Mandiolakin. Ez, esango dut. Ibarruzearekin. Jon Ibarruzearekin jokatzen zuen, eta bueno, bikote oso indartsua, eta mozten saiatu da, baina orduan mutrikuarrek lortu zuten ez dakite aurretik diseinatutako estrategia bat izan zuen edo zer, baina seguruenik aita armaietan egongo zen botillero lanak egiten. Baina bai, askotan partidua irabazteko bi modu daz, ez? Batzuk erasora jotzen dute, oso ondo egin duen moduan. Baina beste aukera da, atzo bai ondarribin partidu bat jokatu zen, hor bertan Erik Danian jokatzen duen aurrelari bat jokatu zuen, eta Erikek daukan gauzarik onena da duen defentsa, ez? Eta txoratzen ditu beste aurrelari guztiak, ze pelota guztiak eramaten ditu oso hankaskarrak dauzka, eta azkenean zuk saiatzen bazara tanto haitzen, da ez baduzu asmatzen, zoratu egiten zara, eta zuk esaten zu moduan, horretan igual pasain urtean Goixerrik asmatu zuen, ez? Defentsa lan oso onak egiten, da Antxon desesperatzen. Bai, egia da, nik gutxitan ikusi izan dut Antxon nola partidatik kanpo. Izan daiteke bi hiru tantotan, igual ez duela asmatu edo dana alakoa, baina beti dago, eta Antxon gainera izatea, ez dakit, kantxa barruan ikustea, da gauza seguruak ikustea, ez? Orduan ikaragarri izan zen. Eta Deportibon egon zen giroa ere, profesionaletako partida handietan egoten den giroaren antzerakoa. Bikaina benetan. Aurten ere, Interjai txapeketa jokatzeko asmoa badago, hor bakigu. Lehenengo, iaz jokatu zuten lehenengo gelditu ziren lehenengo 6 aurrelariak eta lehenengo 6 atzelariak jokatzen dutela elkarrekin. Eta horrek bermatzen du, kalidadea handiko txapeketa bat ikusi ahal izatea, eta emakumeekin ere pausoak ematen dira, Interjai iaz sartu zen modalitate bat izan zen, beste pausoak, azkenean proiektu honek behar dituena da pausoak eman eta pauso horiek sendotzea, eta horietako bat izan zen Interjai, nik uste asmatu zutela horretan. Eta maila handiko partidak eskaini zituztela gainera.
Bai, ziztera dauzkan proiektu askoren artean, hori, neska bebai sartu dituzte, hori bebai aurrera pausu handi bat izan da, eta eskertzekoa da, ikusten genuen bakarrik mutila jolasten zutela zera baten, da gaur egun ja zirkuito bat bebai egotea neskena oso pozgarria da, ez? Eskoletara juten ginenean topaketak egitera aukera guztiontza zen, eta hori lortu da gaur egun ja ere ez barrera horiek gainditzea eta emakumearen presentzia kirol honetan bebai ikustea. Bai, eta emakumearen presentzia nik askotan aipatzen dut, ez? Gian horrelako frontoia handi batek zailtasunak ekartzen dizkie emakumeei, ez? Gian ez dutelako mutilek duten indarra, nahiz eta beste doi batzuk bat dituzten, baina agian horrelako frontoia handi batek zailtasunak ematen dizkio, baina modu berean beste bide zabaldu daiteke, frontoi motzean ere jokatzeko aukera, ez? Eta bai gazte, kadeteekin edo bai emakumeekin edo horiek baliatu ahal izatea, esan nahi du Euskal Herri guztira zabaldu ahal izatea, ez? Euskal Herriak gauza bat txarra daukanak kirol honek, Euskal Herrian ez daudela leku guztietan mota honetako frontoiak, baina bai frontoi motzak, ez? Bai, frontoi motzak edozein herritan da, Elisa badagoen moduan egoten da beti frontoi bat, ez? Eta, zuk esate duzuna, askotan hemen bebai, hori, lehen aipatu moduan, maila ez da bakarrik indarraren arabera, ez? Trebeziaren arabera denez, nik ikusi duana da, beti neskak oso erraz ikaste dutela zestan, ez direlako saiatzen indarrez jotzen, saiatzen dira teknika ondo hitzen. Eta golfa teknikoa dan moduan, zesta bebai oso teknikoa da. Orduan neskak normalean oso ondo azten dira, errestasun asko daukate kirola ikasteko, baina gero bai gertatzen dela, frontoi luzean igual, zailtasun gehiago batzuk dauzkatela, ez? Baina zerraitik ez antolatu txapelketa frontoi motzagoetan. Antxonek bikain orain, bien tartera, paretan jota. Bai, da bigarren aldia Bizente bi pareta sartzen zeiatzen dela, baina Antxon hor egon da eta oso ondo mozten du Zabaletik Antxonek. Beno, eta normala de moduan, hirugarren mailatik bigarren mailara kalitate puntuan koska bat ikusten dugu, lehen maila honetara beste koska bat ikusten dugu, egia da gaurkoan hirugarren mailako finala benetan polita izan dela. Baina hau, 8 eta 9, Bai, hor daz. Beitu orain oso ondo asmatu du. Saiatu beharrean bi pareta asko zabaltzen, erdira bota dio eta hankatartean zailtasunak suposatu Zantzoni. Bai, eta gainera oso indartxo egin du, oso indartxo. Hor, pilota hor sartzea, loteria tokatzea bezala da, kasik. Bai, ez, alboz jarri behar zaren ez ezakasunez aukera bote korridoz jartzeko, oso zaila izaten da pelota hori. Salaberri. Oso ona hori. Txula bilatzen. Hor Goizerri pizkat aurreratuta harrapatu du eta zuloan bete-betean. Bueno, zuk agian hobeto azalduko diguzu. Ze diferentzia dago Txula eta Txitxakaren artean? Oso erraza da. Batez ere, normalean errebesez Txula bilatzen dalako. Txula da atzeko pareta jotzen duenean lurretik oso gertu eta pelota pirritak ateratzen denean boterik eman gabe. Oso zaila ginez pelota hori eramaten, ez? Eta Txitxaka normalean efektu alderantzizkoa da, eskubiz botatzen da albotikan, aurrelaria pasatuz, eta egiten duena da botea lehengo eman, errebotetik oso gertu, eta beruntze egiten du pelota askar ere, pelota ia eraman ezina bihurtuz. Ordan, diferentzia nagusiena, bata rebotearekin egiten dela eta bestea eskumarekin, ez? Botatzeko moduan, naiz eta batzutan gertatu daiteke errebesez txik-txak egitea, baina oso zaila da.
Eta bestea da, bata bi pareten arteko, atzeko pareta eta lurraren arteko zulo hori bilatzen duela, eta bestea da, lehenengo lurrean jo, eta gero pareta. Guztia efektuen gatik da, errebesez botatzen zunean beti gora botatzen duzu, eta pelota botatzen badau lurran atzeko pareta jo baino lehen goruntz egiten du, orduan ez du inoiz txak egingo. Baina eskubiz alderantziz kontrakoa egiten da. Eta txula eskubiz botatzea oso zaila da, ze normalean bebai alboko postura egiten baduzu pareta jotzen duenean goruntz egiten du eta ez da pirritak ateratzen. Horreitik normalean esaten da txula botatzen dela errebesez eta txik-txaka eskubiz. Orain sartu dira bi aurrelariak elkarren arteko jokoan eta, zorionez Bixenteri egokitu zaio tantoa egitea. Beraz egatu da barrura botatzen, pareta ikutu dio, Antxoni ondo atera zaio, baina justu hor palo jo du. Amaika eta amar, edo amar eta amaika, hobeto esan da. Urdinak aurretik, eta finala luze joango zaigulakoan, Bai, espero genuen moduan, finala hau nahiko parekatzu egongo da, eta a ber, ze ikusten dugun. Jentea gozatzen ari da, bintzat, txalo zaparradak entzun ditugu. Eta hori ez da txarra, sekula. Bai, genekien aurrelari hauekin ez, tanto politxak egongo zirela. Aukera daukatenean, badakitelako zer egin behar duten, eta esan duzun moduan, hauek maila daukate tantoa behar bazala amaitzen, ez? Hortxe, aurreko kuadroan, lau kuadroan hartu du pilota, hortxe, bikain, txula, ez? Bai, baina ikusi duzunez hor eskubiz bota duenez, bota egin du goruntz eta buruz gain pasa dio. Hori errebesez izan balitz, seguruenik aterako zan zuzen lurretik. Hortxe ikusiko dugu berriz ere. Pareta jotzen du eta goruntz egiten du. Goizerri pentsatu du igual aurrelariak eraman alko zuela, baina oso horrean zegoen, Vicente. Amaikana beraz. Eta hor ikusi dugu Antxonek hiru kuadroan pelota hartzen baldin badu, nahi duena egin dezakela. Bai, oso trebea da tanto amaitzen, orduan Goizerri aurreruntz egin du pentsatzen amaituko zuela aurrean, baina Antxonek ikusi duenean aurreruntz etorrela, atzean sartu dio tanto. 12 eta 11 aspaldiko partez, gorriak aurretik 7 eta 4koarekin ere izan dira, baina hor takada handi bat egin dute urdinek, 9 sortzinako berdinketa lortu arte, gero 9, 10, 11 eta partida benetan parekatua dijoala. Antxon, bigarrena, bigarren pasa. Bai, eta nik uste urdine partida hau irabazin nahi badute, tartetxo batzuk aprobetsatu behar dira, lehen egin duten tarte hori aprobetsatu beharko zuten, bestela Antxone azkenengo tantotan beti fini beltzen da. Bai, oso pelotari segurua da. Bikain. Oraingoan ere, Vicente González. Amabina, beraz. Eta hemen tantoak egiten direla eta inok ez dituela erregalatzen, Bai. Oso argi daukate, hemen tanto bakoitzak urrea balio dau. Amabina, markagailuan, benetan ederra dijoa bigarren faseko lehen mailako final hau. Lehenengo gora. Bigarrena da, gaina Goizerriri horrela egiten diona. Horrez du pelota ondo gelditu, askar bota du eta eskumuturrarekin goruntzun zaio. 13 eta 12. Gorriak aurretik beraz. Antxon sakera. Eta, sakeak entzen dion, eken. Zabalera zijoan pilota hori, ondo hartu du Antxonek, Goizerri. Zubaitzek bikain, errebotean, Vicente, ondo. Oso ondo.
Eta Antxonek daukan beste gauzetako bada, bere bikotearekin asko hitz egiten duela. Badaki komunikazioa zein garrantzitsua den, ezta? Horako partidetan. Eta bien arteko komunikazio hori eta oreka hori bilatzea benetan garrantzitsua da. Orain ere, haze pilota eraman duen Antxonek, Bai, Antxonek esan dugun moduan ja tabla batzuk baditu eta badaki dena batzen duela, ez? Eta zurekidearekin komunikazio ona izatea beste puntu bada. Lauetan, eta eramango du! Ara, zer eraman duen Goixerrik. Txaloak. Eta tanto amaitzeko kapaz baldin bada, monumentua egiteko moduan. Ondo, Vicente. Ikutu duelakoanik. Ez dakit, nire bai zehozer entzun dut, baina. Niri iruditu zait ikutu egin duela Antxonek. Epaiek ez dute zer esan, baina ondo Salaberri. Tanto luzea hau. Bai, benetan luzea. Defentsa ikaragarriak ikusten ari gara. Eta orain ezin. Oso ondo gurutzatu dio aurrelariari eta Goixerrek ezin izan du eraman. 14 eta 12 beraz. Gorriak aurretik. Eta partida zelako parekatua joan den ikusita, abantaia oso politatute, Bai, zuk esan duzu moduan lehen, azkenengo tanto hauek garrantzitsua dira, da hori bi aldeko abantaia 14 altzen zarenean, ematen dizu koltsoi pizkit, zeta maitzeko, ez? Eta orain patxada. Orain badaki, azkeneko tantoa dela, ezin duela utxik egin, eta bai, bi aurrelariak nik uste tanto luzea junda, daude orain arnaz hartzen, ez da? Arnaz hartzen, bai, arnaz aurreskuratzen. Txaloa, sakerako. Egin du sakea. Antxonek, moztu, eta Bikain moztu du! Hartu du lurretik, baina ezin izan du, eta... Bai. Alegin du da gauza, ezinezko gauza bat egiten, nik uste. Naiz eta lurrera joan, bera sartzera junda, baina gero ja lurretik ezinezkoa zaio botatzea. Hor, engainatu egin du, nik uste. Zabalera, normalean tendentzia hori da, zabalera joatea biparetak horra juten direlako normalean, baina, hau erdialdera joan da, hortxe ikusten dugu lurretik nola egin duen. Eta saiatu da. Orantxe aukerakoa, atzera Zulora, berriz ere errebotean, ezin orain. Eta 15 eta 13, lehenengo zeta gorrientzat, eta tantu benetan politak ikusi ditugu, Bai, oso set polita, naiz eta bukaeran bi tantoko alde hori egon, oso interesgarria egon da set osoa. Eta gogorra? Bai, tantu luzeak ikusi ditugu, eta bikaina amaitutako tantuak, bai. Eta gure aurretik zein pasatu da orain? Gure botilleroa, ez? Botilleroa. Bai. Aldageletara bidean, semeari eta suposatzen dugu, Vicenteri berari ere zerbait izango diola, ez? Azkenean bikotea bat da, eta biek batean jokatu behar dute, bestela ez dago zereginik. Batek izan dezake ideia bat, eta bestea, eta baina bat egiten ez baldin badute, normalean behintzat galtzeko guztiak izango dute, ez? Bai, normalean orain tarte honetan estrategia biak oso argi izan behar dutenez, suposatzen dut Goixerri biei itzengo diela, izango diela zeintzuk diren euren aukera honenak, eta partidari bueltan beteko aukera dagoen. Eta aukerarik onena zein da zure ustean? Zugaitz kastigatu? Bai, baina oso finibilidabe bai, ez? Ikusi dugu ez duela faiatzen. Bereiek ere ez dute zeta txarto jokatu. Vicentek aukerak izan dituenean, hor ikusten dugu bota dituen bi paretak eta oso ondo bota ditu. Saiatu behar dira Antxoni jokuak entzen,
eta Salaberri kastigatzen, baina bueno, hori uste dut oso argi izan dutela lehenengo zetan bai, eta gauza da, Antxonek oso ondo defendatu duela, bi pareta batzuk defendatu dizkio Bizenteri, eta hori, Goizerri bai batzutan, hankatartean eta pelota zaila hartu bizkiote. Bai, eta Zugaitzek bai, kastigatu esaten ari gara, agian bikotean indartsuena Antxon delako, baina Zugaitzek zerbait baldin badauka da, kolpea agian ez daukala galanta, baina bai sekulako defentsa asko sartzen duela Xisteran. Ikaragarri sartzen du, eta horrek Antxoni berari ere segurtasun galanta ematen dio, ez? Claro, aurrelari batentzat azkenean indarra izatea garrantzitsua da, ze aukerak emate dizkizu gero pelota aurrean hartzeko, baina nire ustez garrantzi gehiago dauka defentsa on bat izatea. Zuk atzelari on bat baldin badaukazu atzean, defentsa ona egiten dizuna, etorriko dira aukerak, ez? Hauza da, ez badugu pelota galtzen, aukerak daudenean orduan aprobetxatuko dugu, baina bitartean ez ditugu pelota galtzen. Horregatik egiten dute horren bikote ona Zugaitzek eta Antxonek. Antxonek amaitu behar duenean badakielako nola amaitu, eta Zugaitzek sekurako segurtasuna ematen dizulako, oso gutxi egiten dituen pilotari badelako, ez? Eta ikusten dugu, lehenengo fasean ez bezala agian, sasoiko ikusten dugu Zugaitz. Eta gustora kantxabarroan, eta... Bai, horrek ere igual zer ikusi handia dauka Antxonen laguntza, ez? Bai joko mailan eta gero zuk esate duzuna. Asko hitz egiten diolako eta horrek asko laguntzen dau. Barruan sartu du. Bigarren sete honetako leheneko sakea Antxonek. Ez du asmatu Zugaitzek orain. Bai, eroritako pelota zetorren eta horiek zaila dira. Hor ikusten dugu kinuak egiten, Xisterarekin, berotzen, hotz ez gelditzeko, horre atxedena eta gero arriskutxo bat. Agian partidak berak ematen ez dizun arriskua hori da, ez, zetak badaukana. Geldiuneak nola dauden, sakearen eta, esango dut, zetaren eta zetaren artean, horrek igual, ostutzeko aukera badago, ez? Eta hori arriskutsua da, kirolarientzat eta puntistentzat momentu honetan. Bai, berez horraitik daude denborak, ez? Batzutan estrategia moduan erabiltzen direnak, ez bazaude oso fin, denbora batekin igual joku aldatzen da, ez? Eta zetetan bai gertatu alda berdina, ez? Pizkatosten zarela eta konturatu gabe, lehenengo 2-3 tantoak aldu aldituzu. Eramango du, baita eraman ere. Antxon, ia orain. Moztu. Antzeman dio. Antzeman dio, ondo Vicente defentzan. Pilota saia eraman du orain Zugaitzek. Pasatzen utzi, Vicentek berak eskatu diola. Errebotean, indartxu ikusten dugu Vicente, Bai, oso fin. Ditu orain 2 errebote oso onak. Naiz, eta Antxonek dominatzen egon, erreboteakin Vicentek mina egin dau. Oraingoan ere, ikusi nun jarri duen pilota, eta alegindu da Salaberri. Horre, paretara igota ere bai, baina gainetik pasatu du, eta 3 eta utz. Dagoeneko, urdina gaurretik. Bai, ematen du botilleraren lana, Bai, lantxukuna izan dela. Zerbaiterako balio izan duela, bai. Pasatzen utzi Goizerrik. Eta errebotean berriz ere ondo Vicente. Sartu, esan dio Zugaitzek Antxoni, baina defentsa lanean bikainari dira urdinak, Ez dakit, iazko... Estrategia berdina. Bai, ez dakit entzun egin gaitun Goizerrik edo zer, baina... Bai, igual ikusi dute erasoan zailago zala... Kanpora, hau ere, lau eta huts.
bai, agian ikusiko zuten hori, ez? Eraso jokoan sartu eskero Antxonekin, ez zutela irabazteko askorik, eta, bueno, estrategia aldaketa. Eta oraingoz behintzat, funtzionatzen ari da. Bai. Vicente González, Biarritzekoa. Hau ere, etxean. Ezin dezakegu esan etxean dabilenik, Donibanekoak azarratuko zaizkigulako, baina ia etxean ari da, ez? Bai, gertuago bintzat, bai. Seguru Biarritz eta Donibane askotan elkarren kontra jolastu izan dutela, eta seguru ondo ezagutzen duela frontoia. Eta hori abantaila bada. Bai, esaten dizudan moduan. Gu normalean tokatzen zaizunean frontoi ezberdin batetan jokatzea, beti juten zara entrenatzera aurretik, ze koska guztiak ezagutu nahi dituzu, egiten dituen efektuak, eta ze hori, lehen esan dugu moduan, naturala izan da gauza batzuk egite ditu, edo eskapada izan da, efektuak justu kontrakoak, ez? Eta Estatu Batuetako frontoiak oso desberdinak dira, hemengoekin alderatuz? Bai frontoiak eta baita pelotak ere. Normalean Estatu Batuetan Dani adibidez dauka lur bat oso gogorra asko heltzen duena, eta pelota pumpa egiten dago oso altua, eta pelota gainera biziagoa direnez, oso gainean egon barzara pelotaren gainean, bestela buruz gain pasatzea dizu. Han aurrelariek gehiago sufritzen duzuela? Bai, batez ere, hango aurrelariak eta atzelari ere bai, pelotariak han daukaten arazoa. Daukaten arazoa izaten da, belauneko arazo pilo daudela. Horren beste heltzen da lurrak bukatzen duzu belaunak. Saskibaloian gertatzen da moduan, ez? Lurrak asko heltzen duenean, meniskoak eta asko sufritzen dute. Horantxe, erakutsi digu Antxonek zer egiteko kapaz den, eta nik uste berak ikusi duela. Lau eta gutz, sartzen hasi beharko dut. Bai, bere jokoa hori da, ez? Arriskoak hartzen ditu, baina dakielako arrisku horrek etekin ematen diola. Arriskoak bai, baina nik uste neurtutako arriskua direla. Bai, hori da, dira etekinak ematen diotena, azkenean hori, erremate bat arrisku pizka gehiago dauka, baina Antxonek egiten duen errestasunarekin ez du ematen arriskua denik, ez? Baina hori, azkenean zu botatzen baduzu eta tanto egiten baduzu, ondo hartutako arriskua da. Eskatu egin dio Zugaitzek eta gero gutxegi. Beno, 5 eta 2. Eta takadatxoa, urdinen takadatxoa mostea lortu dutela urdinek. Hori, gorrien takadatxoa ondo esango dute. 5 eta 2 beraz, Vicente sakera. Eta nik uste, frontoira gerturatu direnek partidu polita ikusten ari direla eta gozatzen ari direla, Bai, hori ikusi da, ez? Ematen ari diren txalo zaparradaekin, ez? Ikusten da jendea gustora dagoela, dagoen mailarekin. Dijo Antxon. Biparetak, bikaina! Vicente abiatu da, baina horren ondo bota du Antxonek ez da gerturatu. Ez da erresa hor jartzea, Ez. Oso ondo botatze ditu Biparetak Antxonek eskuiz bai. Errebes ez ondo egiten dago, baina eskuiz ere. Badaude pelotari batzuk errestasun gehiago daukatela igual postura batean, baina beste batzuk guztiz kompletoa dira. Bai, nik izango nuke, ezagutzen dudan gutxian, eskuinez agian, hobeto moldatzen dela, errebesez baino Antxon Biparetak egiterako orduan. Bai, ikusi dugu gainera bi botatzeko moduak ere biltzen ditula, ez? Orain bota du Goitibera oso ondo eta zabaldu da, baina albotik ere primeran bota ditu aurrekoak. Hirugarren pasa dagoeneko Antxonek. Orain
Ondo kendu dio sakea Bixentek, ala ere Antxon bikain iritsi da, eta ara. Nola amaitu duen, 4-5, eta dagoeneko urdinen abantaila guztia, guztia ez, baina bai, ia, ezer esan gelditu dela. Bai, Antxonek pila jarri ditu berriro, eta hor oso ondo asmatu dio, nola batu behar zuen, eta hor zeukan duna irabazteko berak. Antxon Kabanillasen ere ikusi genuen. Orduan urdinez jantzita heldu zen Kabanillasera, eta garaie irten zen Aron González de Matauko partidatik irten egin zen. Saskia apurtu zitzaion, etzen eroso ibili partida erditik aurrera, eta Antxonen aurrean zure mailarik onena ematen ez duzunean, normalean Antxonek ez du parkatzen, eta orduan ere Kabanillasen ez zuen parkatu. Eta, finala hondian egoteko, zerbait ez egoteko, hobeto esan da, zerbait arraroa gertatu beharko litzake, Antxon han ez ikusteko, ez? Bigarren amaitu zuen aurreneko fasea, lehena izan da fase honetan, eta ez dakigu, hirugarren fasean nola ibiliko den, baina batu dituen puntu guztiekin oso goian egoteko aukerak izango ditu. Hala ere, egia da, eta lehen hemen biztaizo bat eman diogu sailkapenari, lehenengo laurak, lau tantotan gelditu dira, Hor daude, ez du. 53 puntu Antxonek, Bixentek 51, Unai Alberro hirugarrena 50ekin gelditu da, eta Johan Sorozabal 59ekin. Horrek erakusten du, maila handia egoteaz aparte, maila parekatua ere badagoela, aurrelarien artean. Bai, eta guretzat pelotariontzat hori da politxena, zuk zure moduko pelotariak ondoan baldin badituzu, zure mailakoak azkenean partida zinobeak ateratzen dira, eta zure bai zure joko honen ateratzen duzu. Eta irabazi ezkero, asko zere gustorago, beti maila handiko pelotarien aurka irabazteko kapaz zarenean, galtzen duzunean, pasatzen usten duzu, baina irabazteko kapaz zarenean, beti ere arrotasun puntu gehiagorekin gelditzen zara, ez? Bai, eta naiz eta irabazi edo galdu, azkenean partida ona ateratzen danean, zue bai gustorago ateratzen zara, ez? Partidu bat berdindua jun bada, eta batengatik edo bigatik galtzen baduzu, pena da, baina behintzat badakizu zure lana ondo induzula, etxera postasunak injun alzala. Gorriek pila jarri dituzte, Iker, 5 tanto jarraian, 7 eta 5, eta urdinek derrepente moztu beharko dute hau, bestela finala joan egingo zaie. Bai, Bixente saiatu da aurrean tanto batzuk egiten, baina Antxonek harrapatu dizkio, eta Antxonek aurrean hartzen duenean ez du barkatzen, ez? Orduan, lehen esan duguna, hasiera baten hasi badira defentsan, orain igual Bixente pasatu da atakatzera, eta oraingoz, esaio ondotera. Ikutu egin duelakoan, Zugaitzek eskatu egin du, epaiek ez dute esertxo esan, hala ere gero tanto gorri izan da, baina Zugaitzek hor momentu baten niri ere iruditu zaite, ikutu egin duela hortxe ikusiko dugu, ia ber. Hor ikutu egin duelakoan, eta Zugaitzek berak Saskia altxatu du eskatuz bezala, ez? Bai. Ez zaizue asko gustatzen zuei, ez? Eskatzea... Horre, badaz, bi teoria, ez? Esaten dugu, normalean, zu juezari errespetua izan behar diozu, eta ez dago txarto eskatzea, zuk duda alima daukazu, zuk altzatu dezakezu eskua esan daizu, nik uste dut ikutu dela, hori ez da errespetu falta, ez bazara zerretzen. Baina bai estatu batuetan adibidez, guk esaten dugu, hori, utzi behar diegula epaileari bere lana egiten, ez? Gaizki ikusia dago, guztiok hasiko bagina, pelota guztiak eskatzen, ez?
izango zen pixkat... Zoramena pixkat, ez? Horgaitik profesionaletan ez dugu oso ondo ikusten, hori, pelotak eskatzen ibiltzea. Bederatzi eta bost eta gorriak nagusitzen hasi direla, eta nik esango nuke Antxon hasi dela nagusitzen. Bixenterekiko, bueno, Antxonek berak ere badaki, ez? Gaztea zein da, Goxerri. Hor kastigatuko dut pixkat, eta gero Bixenteri amaituko dio tantoa, ez? Uste hor ari dela, hor lau eta utzekoarekin esan duela, nahiko abantaia eman dizuet. Gero asarratu egiten da, horrelakoak entzuten dituenean, gure ahotik entzuten dituenean asarratu egiten da, Ez zaio gustatzen. Baina ez, egia da, berak ikusten duenean partida pizkate aldapaz gora, erantzunkizun gehiago hartzen duela, eta badakiela, erantzunkizun hori bere gainean hartzen, ez? Eta hori pilotari handien ezaugarri bada, ez? Azkenean, honekin esan nahi duguna da, bera pilotari handia dela, ez dugu, txantxa formatuan sartuta, baina azken finean, hori, gura ipatzeko erabiltzen dugu, baina... Bai, azkenean, hori, lehen esan dugun moduan, esperientziak ematen dizun gauza bada, hori, zudakizula, partiduak ondo irakurtzen, eta behar batzuk ikusten dituzunean, lanean jarri behar bazara, jartzen zarela, bestela partidua... Ase sake egin duen orain ere. Ase sakea. Errobotera. Goizerri saiatu da, baina oso goian. Eta esperientzia handiko pilotaria da, urteak dijoalako pilotan jokatzen, sextan jokatzen, baina 28 urte besterik ez ditu, Bai, esaten dugu esperientzia duela, hori. Ja maila altua dan urte batzuk daramalako, ez? Lehen esan dugu moduan, Goizerri hemendik 5-6 urtetara, Antxone dauen esperientzia hori igual izan dezake, ez? Oso gaztea denez, oraindik gaztea izaten jarraituko dau 5 urte barru, baina ja, egongo da kantxan asentatuagoa. Bai, eta lehen mailako kontra jokatzeak, horrek zuri ere handitzen edo hasten laguntzen dizu, ez? Eta... Behitu ze ondo. Ze ondo zugaz, eta txaloak, bai, armaietatik, baita bere bikote Antxonek eta Bixentek min hartu du. Bai, zarearen kontra. Zarearen kontra kolpea hartu du, eta ia errepikatuta ikusi dezakegun, baina minduta amaitu du, eta hortxe ikusiko dugu. Gelditzerakoan, justu kristala hor da. Bai. Hortxe berriz ere. Bai, eta justo kristalaren kontra. Bueno, kristala babesten duen... Izkinaren kontra joko duela uste dut, eta horrekin uste dut egin duela min. Bixente, bueno, 13, Aurreneko setean oso parekatu ikusi dugula, baina hemen gorrien nagusitasuna galanta, Orain Zuhaitzek utxe egin du, eta 10 tanto erreskadan egin eta gero gorriek, urdinen lehen tantoa. Baina pelota aldaketarekin orain urdinak tanto batzuk egiteko aukera daukaten. Bai, eta bintzate markagailua pixka txukundu, ez da? Guk askotan esaten dugu tantos joan behar garela, baina bai, ez da bakarrik markagailua txukuntzearen, aukerak izan nahi badituzte, tantos joan behar dira, eta batzen duen bakoitza, hori positiboa izango da. Baina ezin, baztertu dio pelota. Eta behin eta berriz Antxonen lana goraipatzen ari gara, baina gaur Zugaitze egiten ari den partida, benetan txalotzekoa dela uste dut. Oso lan txukuna egiten ari da bai. Utxe pare bat ikusi dizkiogu bakarrik, bizete guztian, pilota zaiak jarri, ia dena eraman, eta noski horrelako bikote bat suertatzen zaizunean,
aurrean ere, lasaiago jokatzen duzu eta gauzak erresago egiteko aukera daukazu, ezta? Bai, hori da. Oso ondo konpenetratu dira Antxon eta Salaberri, da ikusten da atzelari batek lan onak egiten dituenean, da aurrean Antxon bezalako pelotari bat izaten baduzu, tantoak amaitzen ditula, argi dago zeinen alde eroriko dan partida, ez? Bai, gorriek gaur bikote handia egiten zutela hasieratik esan dugu eta demostratu egin dute. Erakutsi egin dute kantxan ere, bikote handia egin eta horrela irabazteko aukera gehiago daudela. Eta, hemen daude gurekin bi irabazleak hemen elkarrizketan set honetan arnasa pixkat hartu eta hemen fokoak eta denak martxan jartzen direnean lehenengo galderarekin joango gara. Antxon, zorionak bikote. Antxon, bitik bi. Daia, irutik iru dizen, ez? Bai, bi finaletan sartzea lortu dut, eta, biztan bikote honak egutxoaz, partido txukunek egule pentsetu, eta, bizetan garai eta posik. Zugaitz, lehenengo fasean ez zintugun horren eroso ikusi, bigarren fasean koska bat gora egin duzu, eta gaurko partidan erakutsi duzu sasoi honean zaudela, eta zuri tantoa sartzea ez dela bat ere erraxa. Jokalari bezala entzatuko dut beti partidu on bat sakatzea. Gero normalki ordezkari bezala naiz beraz. Nintzen hain ona, baina entzatzen naiz pixkanaka. Baina pozik ala ere, eta Antxonekin jokatzea, hobe. Gainera, etxean eta zure kideen aurrean, irabazle izatea, doble posa, ez? Bai, pozik, egia. Zorionez jokatu dut eta lagunekin, familiarekin, pozik. Gainera, gau berezi ontarako, gainera, zoriontxo. Lehenengo zeta oso berdindua joan da, bigarrenean urdinak, tiroa bezala hasi dira, lau eta hutsekoarekin, baina hor, ez dakit, hor, bion artean hitz egin duzuen edo zer, baina hor egon da paroi txiki bat bezala eta esan duzu, jazta, hemendik aurrera gu dominatzera pasatu behar dugu, 10 tanto jarraian egin dituzue eta hor apurtu duzu partida. Nik geldik egon naz agostun, agostun egitxi jokatugu eta gaur etorren naz egize iruazte zesta ikutu harik egon da, eta pixkate lehenengo zetien nahi noan pixkat sensazio ditu pau, ez? Udao zuen Bixentek hemen txapelketik joatu du, zubaitze bebai, rodaute da, hemen kantxan ibiltzea, eta nik hemen ez tokatu iesko finaletik. Orduan, hasieran pixkat sensazio ditu peti nahi noan, ez? Egizea, banekizela, pelota motela sobetu ibilniko binela. Eta hori zen da biaren zetin igunez, biaren zetin pelota garrixat daot, eta hor zubaitze domina huitzen izan da, hor eroso ibitlia. Lehenengo zetien ez tota eta pelota garrixat horretxe haitxik. Sensazio bile ibilina zelako hasieran, baina bai, zeta komplikatu izan bagakun, bai atakonean pelota garrixat, baina bizitxaz irabazti lortu dut, eta gero biharren egin, asegurau imizan, da hori bai pelota garrixat da, nipestot oso eroso gatu dela batez bezu baitzek, etxion jokatu, frontoi oso ondo ezautzen dago, atza erretzeltzen da hemen, eta nipestot hortxe ondalakakue. Zorionak bikote eta